bigarren txinparta batekin suspertu ahal izateko. Itxaso Leon. Jada agendan zegoen data gogoratu dute. Ekainaren 13an, Iruñan arratsaldeko 5etan abiatuta Euskaltzaleon martxa egingo da. Aurreratua zuen Euskalgintzaren kontseiluak 3 zutabetan banatu dela ekainaren 13ko martxa hori, baina astearte honetan hoien ondik norakoak azaldu dituzte. Lehen zutabeak ofizialtasun osoa eskatuko du euskararen normalizazioan aurrera irmo eta bermez egiteko Euskal Herri osoan ofiziala izatea ezinbestekoa iruditzen zaielako, gaztelania eta frantsesaren pare bestelako baldintza murriztailerik gabe. Bigarren zutabeak hizkuntza politiketan eman beharreko jauzia aldarrikatuko du Euskal Zaletasunarena izango da berriz. Hirugarren zutabea herritarren ardura eta eginkizuna azpimarratzeaz gain balioestea da zutabe honen xedea. Zutabeetako bakoitza txupinazo eta pregoi batekin hasiko da eta Jon Celestino musikari iruindarrak egun horretarako sortutako doinu baten konpasean egingo du Gaztelu plazara bitarteko bidea. Zutabe bakoitza zabalduko duen pankarta berriz artista batek egingo du Iruñeko peinek erabiltzen duten pankarta moldean. Asis Kurmen eta Patxi Uarte eta Malen Amenabar izango dira irudioien egileak. Gogoratu dute zutabeak arratsaldeko 5etan abiatuko direla Antoniutxitik, Rounako parketik eta Askatasunen parantzatik. Eta 6etan izango dela ekitaldi nagusia Gaztelu plazan. Igandean euria egin. Eta Bernat, barkatuko gaituzu, akats tekniko txiki bat izan dugu, eta Bernat Etxepare lizeoko ikasleek sarrerakoan nabarmendu bezala, desobedientziaz euskaraz erantzungo dute matematikako basoko azterketa berria atzo egin zuten beraien iragarpena, beraien konpromisoa betetzeko asmo osoa dutela. Gaur, Baionan, 2026ko maiatzaren 5ean, ozenki adierazten dugu Etxepareko ikasleok, leheneko basoa matematikako basoa euskara hutsez erantzungo dugula. Ikasleen artean ezinen dute denek bururaino joan, baina jakin ezazue Etxepareko ikasleok batera hartu dugun erabakia dela eta erabaki kolektibo bat den heinean ikasle guztion sustengoa dugula. Horrez gain, Etxepare lizeoko komunitate osoaren, hau da, guraso, irakasle eta langileen babesa dugun. Eta konpromiso eta asmoen berrespen hau oso presente izango dute noski igande honetan egingo den herri urratsen urtero bezala senperen festa aldarriarekin uztartuko baitu sehaskak euskaraz ikasteko duen eskubidearekin. Bildutako dirua Donapaleuko lizeo berria eraikitzera bideratuko da. Koldo Rodríguez koordinatzailea izan genuen atzo gurean, naiz irratian. Oinatz Aizpuruk xehetasun guztiak. Une oro igandean euria egingo ote duen begirari dira sehaskako arduradunak eta bolondresak. Garbi dagoena zera da, eguzkia edo euria egin herri urrats berdin egingo dela. Horretarako 2500 bat guraso ari dire lanean, bai egunean eta bai guneak montatzen. Hala herritarrei bertara joateko deia egin die Koldo Rodríguezek herri urratseko koordinatzaileak. Alde batetik helburua bete dugula, hau da, komunikatu nahi genuen horren helburua bete dugula, nolabait ere liseo berri bat eraikitzera goazela eta liseo berri hori eraikitzeko sostengo behar dugula eta liseo horrek gero irudikatzen duela. Eta gero, nahiko egoera kaskarrean eskubidei dagokionean, eta beraz, inoiz baino garrantzitsuago izaten balde batetik helburua bete dugula, hau da, komunikatu nahi genuen horren helburua bete dugula, nolabait ere liseo berri bat eraikitzera goazela eta liseo berri hori eraikitzeko sostengo behar dugula eta liseo horrek gero irudikatzen duela. Eta gero, nahiko egoera kaskarrean eskubidei dagokionean, eta beraz, inoiz baino garrantzitsuago izaten bada Euskaltzalegoaren mobilizazioa herri urratzen, aurten are eta garrantzia handiago hartzen duela. Euskaltzalegoaren mobilizazioa herri urratzen, aurten are eta garrantzia handiago hartzen duela. Bi aldea ditu sehaska, batetik naiz eta umea gutxiago sortua proiektu handituz da eta indartuz, eta horrek behar eta utxune gehiago sortzen ditu. Eta bestetik, euskararen kontrako oldarraldia dago. Sehaska askundean dago maila guztietan, gero eta ume gutxiago dago, baina egia da, sehaskaren errealitatea eta azken urtetan esaten ari gara gero eta indartzuagoa dala. Horrek dakar berarekin gero eta indartzuagoa den nenean, ditugun utzuneak eta behar izanak ere gero eta handiagoak direla, ez da, eta azkenean erantzun behar zaiola horreri, ez da. Abestiak esaten du herri bat ikastola bat, hori da sehaskaren lema, eta nolabait ere, sehaska jarraituko du ikastolak zabaltzen eta eraikitzen, hala eskatzen den leku guztietan, Ipar Euskal Herria euskalduntzeko bere biziko garrantzia duen, erakundea delako, ezta? Azkenean, jende gaztea eta umeak euskalduntzeko kontutan eukita gurasoetan ere, gero eta ezberdintasun handiagoa daudela, lehen igual jendea militanteagoa zen, eta gaur egun gurasoen tipologia ikusten badugu ere hori ere zabaltzen ari da. Euskaldunak ez diren guraso askoren seme alabak
ikastoletan matrikulatzen dituzte, zehazka matrikulatzen dituzte euskeraz jaso dezaten, eta hori ere errealitate sendo bada. Eta beraz, hori gero eta errealitate handiago bada, horrek dakar ere, gero eta behar gehiago izatea, eta horreri erantzuteko baliabideak eta sostengua behar izatea. Guraso eta ikaslek euskaraz ikasteko duten apustua edo egiten dutenaz apusten saiatzen dira baxoa frantsesez pasarazteko derrigortasunarekin. Eskubide zapalketa dela argi du Rodriguezek. Badago eskubide zapalketa batean, ezta? Azkenean gurasoek egiten duten autua beraien seme-alabak euskaraz ikasteko eta gure gazteek egiten duten ahalegin hori euskaraz ikasteko, gero baxo heltzen denean zapaldua dago, ezta? Behartua daude azterketa frantsesez egitera, eta ematen du Parisen aldetik oraingoz ez dagoela konponbiderako arrastorik eta hori agertzen hori azaltzen du aurtengo egoerak, ezta? Eta egoera horren aurrean azkenean kaltetuena gure ikasleak dira eta orokorrean hizkuntza eskubideak eta euskara ikasteko eskubidea bera ere, ezta? Hitz egiten ari gara oldarraldi bat dagoela, oldarraldi orkestatu bat, eta esango nuke oldarraldi horren beste aipamen bat edo beste adibide garbi bat dela Ipar Euskalaren gertatzen nahi dela azterketen kontuarekin eta batez ere baxoarekin. Mobilizazio egingo du zentzu horretan, igandean Arabagunean 5etan lehenik elkarretaratzea eta ondotik argazki erraldoia. Urruñan gertatu moduan ikastolen diru laguntza murrizteko politikak etorriko direla uste du eta horri erantzun egin behartzaiola. Egun zehazkak Baionan du Lizea, Bernard Etxepare, baina asko hasi da erekinaren gaitasunak gaindituri daude eta hala Dona Paleun erekiko du zehazkak Lizeo berria. Lizeoa geneukan Baionan eta lizeo hori txiki geratu da. Egun behar baino egun ikasletik gora gehiago daude lizeo horretan, eta azkenean, horre azterketa bat egin zen, eta ikusten zen, behar beharrezkoa zela, bigarren lizeo hori erekitzea, Barnekaldean erekiko da, Dona Pableun, eta azkenean, Barnekaldeko jende hori joango da ara. Eta gero, horretaz aparte, Baionan bertan, arlo profesionalari, hemen FPD horri ere indarra emango zaio, eta hori ere indartuko da, eta beraz, balioko du, horretan ere eskaintza gehiago emateko aukera izateko, eta nolabait ere euskarazko irakaskuntzaren eskaintza handiago bat eskaintzeko Ipar Euskal Herrian. Herriurratsen Araba Berria eta Nafarra Badok izango dira musikaren gune nagusiak. Haietan joko dute Anje Dualdek, Olaia Intziarte, Miruakek, Janus Lesterrek, Linton Taunek, Siberrutzek, Nina Koiote eta Txiko Tornadok, hauenek edota Latxamak Lapurdi gunea jatekoari bideratuta egingo da. Siberoa gunean berriz esklusiboki dantza emanaldiak izango dira. Gipuzkoan berriz kantuak, bertso saioak, Baiona kantuz edota Kuma no motorrekin. Zazpiak eta 31 minutu ditugunean, hausnarketari eta analisiari leioa zabaltzeko tartean, gurean naiz zerratean ongi iruditzen bazaizue, guazen lehenik eta ben gaurko gararen eta naizen editorialak dakarrenarekin. Ikasten den hizkuntzan aztertzea bezain erraza. Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek baxoako matematika azterketari euskaraz erantzuteko erabakia hartu zuten atzo, estatu frantsesean batxilergoaren antzeko titulua lortzeko ikasleek egin behar duten azterketa hain zuzen. Horrela erantzun diote Bordeleko Hezkuntza Akademiaren erabakiari apirilaren 10 gutun batean aditzera eman baitzuen, aurten ere ez duela utziko frantses hizkuntzakoak ez diren estatuko probako galderei erantzuten. Horrela, enegarrenez errefusatu zuen Ipar Euskal Herriko hezkuntza komunitatearen gehiengoaren eskaria, zeinarekin bat egin duten Parisko euskal hautetsi guztiek. Bide instituzionaletatik sarraila hori irekitzeko modurik ez dagoela ikusita, hezkuntza komunitatea eta ordezkari politikoak dena egiten saiatu diren arren, ikasleek urrats bat aurrera eman zuten atzo eta desobedientzia ariketa handia iragarri zuten. Izan ere, azterketari euskaraz erantzutean Frantziako araua zorrotz aplikatuz gero azterketa ez zuzentzeko arriskua dute. Hori dela eta ekintza bururaino eramango ez duten ikasleak egongo direla argitu zuten, baina ekimena talde osoaren erabaki kolektibo gisa defendatu zuten eta horrek ekintzari indar handiagoa ematen diola eta sehaskaren babesean aziden ikasle belaunaldiaren ezaugarri diren balioez eta konpromisoaz hitz egiten duela. Desobedientzia ikasgaia 16 eta 17 urteko ikasleek eman badute, gurutzea Frantziako estatuko hezkuntza agintariek eraman dute. Are gehiago, atzera egiteko bakarrik mugitzen baitira
dira hauek euren immobilismotik. 2012 eta 2019 artean bai matematika, bai historia eta geografia azterketak euskaraz egin zitezken. Jean-Michel Blanquer ministroiak banderapean jarritako erreformak duela gutxi korsikerazko murgiltze ereduaren aurkako polemikaren erdian ate txiki hori itxi zuen eta ordutik basoa osorik frantsesez egin behar da. Soilik Frantziako jakobinismo zehaztu gabe eta baztertzaileak azaldezake ikasleek ikasgaia ikasi duten hizkuntzan azterketa bat egitea debekatzeko erabaki politiko zitala. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta guazen eguneko azal nagusiekin, etxekotik hasita Gararen azala daukagu esku artean, eta Carlos Garaiko etxeari atzoko egunean eskainitako aitortza. Izan dute Garan gaur aztergai, lerroburu nagusia goiko partean topatuko duzue, 3 zutabetara, eta nabarmenduz atzo, izan zirela, son handiko ordezkari politikoak sendiak antolatutako egunean, edo beilatokien izan zirelako Iruñean, gaur ordea kutsu instituzionalagoarekin ajurianean kokatuko dute Carlos Garaiko etxearen kapilla ardientea, barkatuko gaituzue, hitza egulako hilkapera, hobeto esan da, hilkapera izango delako gaur ajuria enean egun osoan zehar. Baina baita ere jasota lerroburu honen azpian, gaur eta bihar izango ditugun bi gako alde batetik sumud ontzi dira begira, Israelek hilaren 10 arte luzatu duela Tiago Abila eta Saif Abuk Shekeken aurkako atxilotze agindu aurretik ere bi egunez luzatu izan ostean tortura salaketak tarteko, eta baita ere biharko itzorduan nazioartean izan ere, hauteskundeak izango dituzte, Eskozian bezala baita Galesen ere, edota tokikoak Ingalaterran, espero da Eskozian eta Galesen nazionalismoak gora egingo duela nabarmen, hauteskundeak irabazi ditzakela Scottish National Partyk gehiengo absolutuarekin ere zenbait inkesten arabera, eta Plaid Cymru alderdi galestarrari ere hazkunde handia itortzen diote alderdi laboristaren gainetik jartzeraino. Orintxe bertan aipatu dugun basoaren afera jasota Gararen azalean, edota Edin Terzic izango dela Atletikeko entrenatzaile berria atzo baiezatu zuelako klubak, naiz eta jakina zen albistea. Eta izue, Yerma filma grabatzen ari dira, besteak beste Leioako Bellas Arteseko edo Arte Ederren fakultateko ikasleen parte hartzearekin, atzo egin ziren horren argazkiak, eta hori bera topatuko duzuen gaur Gararen azalean. Aurrera egingo dugu, berriaren eskutik aurrera egin ere, hemen, basoa euskaraz egitea berretsi duten ikasleen irudi ikusiko duzue, diotelako, sehaskako ikaslek ez dutela amore emanen. Euskaraz egingo dutela basoko azterketa. Beste argazki bat baita ere gaurko berriaren azalean, bera Tamara Jaue da, Konfebaskeko presidentea, eta diona da bajen protokoloak eta jarrepenak zorroztu egin behar direla ezinbestean, eta Carlos Garaiko etxeare presente berriaren azalean erreferente, lider eta lagun gisa oroitu dutela nabarmentzen baitu gaur berriak. Bizkaira salto egingo dugu, entzuleok deia badugu eskuartean, deian mantxetan bestak beste Edin Terzic, Atletikeko entrenatzaile berria ikusiko duzue, eta argazkian nor, 4 zutabetara dagoen argazki handian, Imanol Pradales lehendakaria atzoko adierazpen ofizialean Carlos Garaiko etxeak utzitako arrastoa nabarmenduz, aitortuz baitere. Baina, hause da eguneko lerroburu nagusia deian, ohartarazpen kutsu nabarmena duena, Europako Batasunak ohartarazi baitu mundua inoizko krisi energetiko larrienera gerturatzen ari dela. Gipuzkoara salto eginez, Notizias de Gipuzkoa daukagu gurekin, eta gaur argazki nagusian, San Juan Baleontzia topatuko duzuen, gaur gorkoz San Pedroko kaian topatuko duzuena, Pasaian, datorren astean egitekoa den Pasaia Itsas Festivalera begira, mastak jarri dizkiote dagoeneko San Juanei, edo masta jartzen ari dira, lan zinez komplexua 20 metro arteko masta izan daitekelako baita ere, baina espero dute dena prestegotea datorren asteko itzordurako. Langabeziaren datu positiboak jasota gaur Notizias de Gipuzkoaren lerroburuan, eta baita ere atzokoan
sona handiko politikari eta ordezkari publikoek aitortza egin ziotela Carlos Garaikoetxearen legatuari. Nafarroara goaz, Diario Noticiasen eskutik, eta esango dizuegu bertan ere aukeratu dutela lerroburu nagusirako langabeziaren datu positiboak eramatea Nafarroan, bera egin baitu urteko lehen 3 pasaden hilabetean bera egin duela baieztatu dezakegu eta ez due Sarasate pasealekuan egiten ari diren lanen ondorioz, iraganeko Sarasate pasealekoaren arrastoak agertu dira. Nolabait ere aurkikuntza arkeologikoa izatera heldu gabe iraganarekin konektatzen gaituena. Carlos Garaikoetxeari egindako aitortza atzo baita ere jasota, izan ere lehen beilatokia Iruñean kokatu zuen bere familiak. Aurreratzen dizuegu, gaur entzuleok ez dugula Diario Navarraren, ez da Diario Baskoren azala izango aztertzeko, ondorio zerkorre horekin amaituko dugu, 2 edizioak ditugu gurekin jada, Bizkaikoa eta Arabakoa, eta biek bat egiten duten gaurko lerroburu eta argazki nagusetan. Lerroburura begira, Europako Batasunak deitu dituela estatu kideak neurriak hartzera gerturatzen ari den inoizko krisi energetiko larrienaren aurrean. Eta argazkian zer, moda kontuak, Gasteiz on abian delako, atzo jada egin ziren lehenengo moda desfileak eta horri begirakoa da gaurko argazkia El Correon. Berago joaten baldin bazarete, Tubos Reunidosera begirako, beste albiste bat diolako El Correok, Tubos Reunidosek aurkezutako hartzeko dunen konkurtsoak orain bai aukera ematen duela SEPIK, alegia Industria Funts Espainiarrak, publikoak, gobernuarenak ere, zorraren kitatzea aztertzeko nolabait edoren inguruko negoziazioak abiatzeko gutxienez. 7:29 minutu entzuleo, konaino gaurko azalen errepasoa. Alzenekien Euskadin liburutegi digital publikoa dugula? E-liburutegia du izena. Doako espazioa da, edozein momentutan eta edozein gailutatik, liburuak, audioliburuak, komikiak eta pelikulak eskuratzeko. E-liburutegia, Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Mundua patxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larunbatero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Zentzuz bidaiatzea gustoko duzu, ala lekuz aldatzea bakarrik. Helmugara iristea nahiko ezpada zuretzat, ezagutu bidaiari, naizen hileroko aldizkari euskaraz. Istorio benetakoak, tokiko kulturak eta bihotzarekin egindako bidaiak. Mundua ezagutzeko modu berri bat. Eta astelenero 7 bidaiari saioa naiz irratian. Bidaiari, lurralde berrietarakoaz. Informazioaren aria naiz irratian.
7:43 minutu ditugu, tertuliari bide emateko garaia gurean, alde batetik Jon Telleria nire albon daukat, egunon Jon. Geixo egunon daizuela denoi. Eta telematikoki okerrez banago, gurekin jada, Inatzazpuru, egunon. Egunon, egoitza. Zer muzoñat. Bai, ongi zure bai. Baita, bai, aste azkena jada. Ja, erdilanak eginda. Kutxo bera, bai. Bai, goizean goizasi ezkero lanean ordu honetan dagoeneko erdilanak eginda, asteko erdilanak eginda. Hori da. Zuzerutan sartu zara gaur Jon. Goiz, lotxa ematen ditizet, ez dut esango. Ados. Zeba, legezan pokoa da edo. Nik uste baietz. Ezin da, garai batean Infozazpiratean egiten genuen goizetan Martin Garitano eta biok, eta hark esaten zen, Telleria, konturatzea laiz ordu hauetan zoroak bakarrik gaudela esanatuta. Berez baiz, gaina, batzudanik nire burua galtzen diot, gu goiz esatzen gara edo oso berandu. Nondi begiratzen duzuna, hori saio nokturno batzuetan zarantzea izaten duzu horretan hasten diren gabon esatetik egunon esatera noiz pasatzen diren. Ia. Goizaldeko irurak ja egunon da. Ez dakit. Adibidez, parrandan horrendik gabon esaten duzu. Lanerako jaiki bat zara egunon esaten duzu. Galdera ditzateke entzulen araberakoa, ez? Alegia, nork entzuten gaitu edo zer nolako profila daukan entzuleak horren arabera egunon edo gabon esan. Claro, gaueko txandan dagoenak 10etan hasi bada lanean, berak gabon sentituko du. Aldiz, 6 sartzen direnek, ez horiek 4etan 5etan entzuten badute, horiek egunon noski. Agian ordu bitatik 3ak 4ak tarte hori da, ez? Haien ordu 2 4ak. Bai, izangoa. Hori ez da bai da direki ezakegu. Nik arratsalde hona bai dut, ondo mugatua bazkal orduari. Alegia bazkaldu arte egunon edo eguardion esaten dut, eta bazkalduta gero hasten naiz arratsalde hon esaten. Horan, normalean goiz bazkaldu ezkero, bagian ordu batetan hasi naiz arratsalde honak esaten. Baina, bestera bai egunonari uste jo. Frantsesez ere hona da, noiz arsuag. Bonjour, noiz arte den, nik horrendik ez dut harrapatu. Ikuste duzu neguan arratsaldeko silak iluntzen eta oraindik dendara joan eta bonjour, bonzuak, okarrena da, zuk bonzuak bota eta ark bonjour erantzuten badizuzun. Hauen da nahi. Ez bai, muga hori lausoagoa da esango nuke nik bai. Inoiz, abgemidi erabili duzu inoiz? Ez. Hori bai izakidala, noiz erabili alden. Bazkal ostean izango da, baina ze ordu tarte oso mugatu izango du, bonjuj eta bonzuak artean tarterik ez dagoelako. Eguardion bezalako bat, baina txaldearen hasirakoa. Bai hori da, baina ez dakit, bai. Oinartzalere, guazen zure gaiarekin, ze eren egun, eren egun kontu eskatologikoekin luzatu ginen, atzo errespetuagatik, Carlos Garekotxearen inguruan ibili ginen, baina gaur bai tarte emango dizut, zer dakazu? Bai. Ez eskarkitu nun horreko batean, el korreon, bakizu, hauek ze nolako artikuluak egartzen, pixka jendea engantzatzeko, gai harinak esako. Ezkontzetaz hitz egiten zu, pixka nola aldatu dien ezkontzak. Eta tendentzia berria zer dira. Aspaldi ezkontzetan, zuek kontza, eskeni ja, ez dakit, 3 urte o 4, ez 3 gehiago. 2 urte, nire azkeneko ezkontzatekan. Eta modorri horretako bat edo? Ez, behitu, gaina hau oso ezkontza ezoikoa izan zen, kuadriako bat ezkondu zen, eta dagoeneko tarte bat pasa denez, esango dugu, ez dakit, berak saldu zen horrela gauza oso herrikoia bezala, eta egia etzela alako bodorrorik egon, errenteriko udalean izan zen, udaletxean izan zen hobeto esan da, ekitaldia, gero bazkaritxoa eduki genuen, eta badakizue festa egin ordez, eta aitzakia zen, eta entzuten gari bagaitu aserretuko da, baina bueno, etzun festarik antolatu, etzun karparik alokatu, ez ezer, eta zentzun modurik onena, eta herriarekin bat egiteok eta bar da, justo errenteriko sagardoguneko egunean. Ezkondu zen, eta probestuzun sagardoguna, arratsaldeko sagardoguna bertan festa egiteko. Vale. Ondo fina, Bai. Kontzarrikoia. Esango diogu egoiren lagunari gure WhatsAppa 644-62-bederatzi-bederatzi-lau dela, 644-62-bederatzi-bederatzi-lau, eta nahi badu hor egin dezakela kontra. Bestela ere geratako du tartetxo eta bialiko taldera, WhatsApp taldera. Baina gauzaien mingarri izaten dira, Nik orain gogoran dut, azkena Iruñera txistua jotzera joan, gut txisturoriak ere zer ibiltzean, normalean bazkari truketa izaten da, eta azkena orain dela aspaldi 20 urte izango dira, joan nintzela kontzertua amaitu, eta zuzendariari galdetu nion, bazkarian unda, eta ez dago bazkaririk. Naiz itzuli noski. Pixka bat, ni azkeneko boda handi batean egon nintzen goratzen naiz, pixka bat fotokolak eta bakizu,
disfrazak. hori da, bai. Oan ja irakurritzen hasinaz beste gauza batzuk. Bueno, daude karaokeak, ustutena, eta adibidez, argazkiak ateratzeko fotokolan, ja gauza original moduan, omen, zu argazki ateratzen ari zaren momentuan, atzean artista bat fotokoleko irudia egiten. Horlako gauza. Futraka ikusi ditut. Fotokoleko irudia, ez dut ulertu hori? Atzean artista bat ari da zu argazkiak ateratzen ari zaren bitartean, fotokola bera margotzen, horrelako mural bat egiten. Fotokola ikusten ekan eta futraka baita ere. Ekitaldietan egiten den moduan, ez? Zer gertatzen ari den bitartean, norren margotzen adibidez, Hoi da. Txaranga, nik batukada bat eduki duen bere gara, Futrakarena bai ikusi dut, tokatu zait, errezen aditzen zaien horretaran edo, bai. Gonbidapenak QR-etan ikusi dut. Hori ere, bai. Makillajearak, eske uste dut denetari dagoela asmatuta. Atentzioa ditu ditana da, pixka bat tendentziak. Zapaten ordezkoak, zapatilla harinak takoiak negatzen direnerako. Gauerako horrelako oinetako... Hori da, erosoak, bai. Hoen, tendentzia omen da lehen gehiago, aldatu men da bazkariko ordutegi, esan nahi dute. Lehen jateko 3 edo labordu erabiltzen mazien, ez? Mailan jartzeko, horren alderantzizkoa dela. Baldin mazien, 3 edo labordu jarri eta gero beste 2 orduko festa edaola, ja alderantzizkoa dela tendentzia. 2 ordu pare bat ordutan jan, pikoteo gehiago, eta parranda lehenezten dela. Hori da. Eta koktela bero luzatze ere, ez? Eta barra librearekin? Dena. Horda, koktelaren ondoren bazkaria harinagoa izatea, bai? Eta gero, garrantzia ematea bazkarriare baino gehiago ondoren dagoen. Oso bogan dago afaldu denbora galdu hori, ez? Lehen ere jendeak esaten zuen eta orain uste, ez? Gero eta gazteago, gero eta parrandan eta jendeak ez duela jaten. Ez luzatzen du, ez da geratzen bintzat tordua egiteko. Arrexago. Egia da, Eustatek esaten dula bazkari, ezkontza geroz eta gutxiago diela, Euskal Autonomia Erkidegoko datua dira, 2025an 2.000 ezkontza izan ziren, eta 2024an, ia 300 gehiago, 2.300 ezkontza, geroz eta gutxiago egiten dira, hori biztat da nik uste dut ez, joera asko aldatzen ari dela. Ospakizun inguruko bintza, bai. Eta baita ere zuen nolabait kurioso iruditzen, gero eta ezkontzak bere egin dut da, eta bereziki elizan egiten diren ezkontza horiek. Baina, nire sentsazioa da, leno, jendea udaletxea egiten zen, sinatu, gauza txiki bat egin, eta jendeak, alegia, nola baite, kutsu tradizional edo kontserbadori atzean utzi du elizarena, baina askoz ere diru gehiago sartzen doren festetan. Ospakizunean dizu. Ni, ez dut daturik esateko, nik ere inguruan bai antzeman dudala agian alako pendulo kontu bat, ez? Lehenbizi, ezkontzaren inguruan zegoen parafernalia oso, elizkoia eta guzti horretan horri uko egiteko joera handi bat egon dela, eta horri uko egitean bilatu zela, sinatu eta kitxo, eta kontu handirik gabe, eta behin fase hori gaindituta, errealki mantentzen da, sinatzearena eta ez egitea agian elizkizuna, baina, agian lizentzia eman diola jendeak bere buruari, ados, ez dut egingo elizako kontu hori dena, baina egin nahi dut ospakizuna eta festa eta itzakiona. Hollywooden zea, adibidez, txakolindegitan egitea eta garaiko kotxetan iristea. Nik daitort protagonista bezala ez, baina gonbidatu bezala gustora joaten naizela ezkuntzatara. Egun polita, lagunekin ingurukoekin, lagun polita. Ni bai eta ez. Komeni da diruz ondo harrapatzea, eta segidan baden jo gehiago ez dizete, bestela larri bitzen garelako, baina. Eta nahi egut, gertuko lagunak direnean bai, zehor nere buruari askatasun ematen diot, nahi bezala egoteko, baina norbaitekin zozenean bombiatuta, kompromiso zoazenean, ez da kompromiso egoteko lekua ez egia da, bai. Kontua da, leku asko uste dut, behaiek ez, aipatzen ari garen kontu hauek asko ez, lan egite dutela enpresa askokin, eta futraka izan, edo horrelako gauza eskentzi, oso bogan dagoena da, wedding planning izaten denez. Pertsona bat kontratatzea, berak egitea, aipatzen eta orduan datoz gauza guztiak ez. Gauza berestiagoa biztea, eta ez dakiz. Baita. Claro, arka antolatuko duta, ez? Hori da, pagatu bertzaio, baina, berak ingo dizu, segurazki bura uste gutxiago izango dituzu, eta agian, norberari lotxa eman aldion gauzak egiteko bidea ere, bai? Azkenean kontratatzen duzularik norbait antolatzeko
zure ezkontza hori baduzu ere aukera, berak antolatu du, eta ez agian norberak antolatu ezkero egingo ez lituzken handikeri batzuk, ark esango dizu, ze kanturekin sartu nahi duzue, ze kantarekin egingo duzue hau, ze kantarekin bestea, bazkal ostean, eman behar diozu pastel zatia honi, eta honi, ez badaude agian parafernalia bat, agian norberak antolatuta usartuko ez ginena, eta agian wedding planner bat, baldin badakazu. Egia esan bai, horrek badu zentzua. Goi badakizu. Ez, nahi. Eta beste meloi bada, ezkondu ez, berezko bikote egiten diren bikote horiek, baina hala ere, ezkontza baten gisako festa antolatzen dutenak, ze egon badaude, horrelakoak ere. Nik horretan dut, ni lehen aldiz ezkondu edo olako zerrete egin nuen, ni ez nintzela joan, nera ama joan zen ere partez. Histori, estingura da, baina, nik ez den joaterik eta legez ezin duelako etxetik irten orduan, eta orduko nire bikotarekin nera ama joan zen, eta arabangoak esaten ditzen, baina berak etorri behar du, eta nera ama, baina ezin duela etorri, baina berak etorri behar du, eta ezin duela, eta gura ama ezagutzen duten ebakite, hola, sorio jarreta, eta bai, nire lehen ezkontzan ni ez nintzen egon. Bueno, eta... polita, bai. Amakongi ordezatuko dituen. Bai, ondo joan zen. Hobeto, akaso. Baina, ostras, bikote, ja denbora zenpo gaude, Ikerren abesti ere zein badaukagu, ongiru etzen bazaizue mentxutziko dugu, bihar gehiago etobe, eta entzuleok goizeko 8etan zuekin informazioaren ariaren lehen edizioan. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Beno, gaur ezakit azkenean egoik kakakontuak aterako zituen ere bez, baina kakakontuak atera behar zituela pentsatuz, nik kantu hau luzatzen dizuet, Fat Fish taldeak, Kalashnikov izeneko diskorako egin zuen España huele a culo kantua. Kantu hau, egiari zor, erranen uste dut ezagutu nuela parranda batean, eta santziaten nahiko ereserki bihurtuta zegoela. Ez dakit zergatik izango den. Baina, beno, urte batzuk baditu, abesti honek, eta beno, oraindik ere aktualitatea mantentzen du, nola ez. Hori, kakakontuek honetara erama gaute. Egun hon izan, aio! De norte a sur, España huele a culo, izquierda a derecha, España huele a culo, arriba y abajo, España huele a culo, España huele a qué, España huele a culo, de norte a sur, España huele a culo, izquierda a derecha, España huele a culo, arriba y abajo, España huele a culo, España huele a qué, España huele a culo, señoras y señores, España huele a culo, España huele a mierda, a todo, a gran furullo, España huele mal, España huele a rosa y a bisbal, a Norma Duval, la conferencia episcopal, quien gobierne da igual, con la derecha es cartera y con la izquierda el gal, cadáveres con cal, olor fecal, cual mierda en un pañal, España huele mal, igual que las mentiras de Carrascal, igual que el nuevo código penal, igual que la audiencia nacional, España huele a cadáver descompuesto, a rey puesto, a escándalos como van esto, por supuesto que hay que acabar con esta peste, cueste lo que cueste, España al traste, su olor te deja pa'l arrastre, arrástrate, fragancia arcada, fragancia a la vomitada de un puto bacala, de norte a sur, España huele a culo, izquierda a derecha, España huele a culo, arriba y abajo, España huele a culo, España huele a qué, España huele a culo, de norte a sur, España huele a culo, izquierda a derecha, España huele a culo, arriba y abajo, España huele a culo, España huele a qué, España huele a culo, empresarios, jueces, políticos, nadie se salva de esta, España pesta y camufla de olor, West Town con Ambipur, España huele a culo, izquierda a derecha, de norte a sur, si tienes sacos de basura tráetelos al vertedero, que España es como un puto estercolero, plaza tras plaza y torero tras torero, España huele a Cope, a Ser, a Onda Cero y a Juan Carlos I, hedor profundo, aroma nauseabundo, olor a los gallumbos del torero de Pipas Facundo, a sobaco de moribundo, en paro, a nucas, disparos, a colilla de ducados, España huele a
llamada telefónica, a peste borbónica, a bomba atómica y túsica atónita. Como los pies de un peregrino de camino a la Meca, España huele peor que una puta sardina seca. De norte a sur, España huele a culo. Izquierda a derecha, España huele a culo. Arriba y abajo, España huele a culo. España huele a qué? España huele a culo. De norte a sur, España huele a culo. Izquierda a derecha, España huele a culo. Arriba y abajo, España huele a culo. España huele a qué? España huele a culo. Veo bloqueo, yo veo opresión, yo veo fascismo, veo odio español, yo veo cosas que parecen ser mentira. Veo ira, afino mi punto de mira. Veo a Galindo, veo a Iniestrillas. Veo a Rajoy, veo a estúpidos fascistas. Butacas en gobiernos, butacas en senados. Veo asesinos que ahora son condecorados. Yo veo empresarios, veo ánimo de lucro. Adinerados de la cuna hasta el sepulcro. Yo veo al preso y veo al carcelero. Vi caras largas tras el golpe de Tejero. Yo veo soldados, veo militares. Veo fascistas en cuarteles generales. Veo familias sin dinero y sin trabajo. Todo esto veo de Miranda para abajo. De norte a sur, España huele a culo. Izquierda a derecha, España huele a culo. Arriba y abajo, España huele a culo. España huele a qué? España huele a culo. De norte a sur, España huele a culo. Izquierda a derecha, España huele a culo. Arriba y abajo, España huele a culo. España huele a qué? España huele a culo. De norte a sur, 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 de norte a sur. España huele a culo, izquierda a derecha, España huele a culo, arriba y abajo, España huele a culo, España huele a qué? Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Carlos Garaikoetxea lehendakariak errekonozimendu orokorra jaso du azken agurrean, Euskaldunen bisortzearen sortzaile gisa goratu du Imanol Pradalesek. Hasi baino lehenago, isilune minutu bat egingo dugu. Atzokoan, isilune minutu eta guzti goratu zuen lehendakaria eta bere beilatokitik, Garaikoetxearen beilatokitik, formazio politiko ezberdinetako ordezkariak igaro dira. Egoibelategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak. Mikel Irujo, Nafarroako Industria Kontseilareak esan du belaunaldi baten erreferente izan zela, adibidetzat jarri du lehendakariak ikastolen esparruan burututako lana. Creo que me siento profundamente orgulloso tanto del Lehendakari como desde luego de todas aquellas personas que participaron en esa construcción desde cero de un país. Solo me queda decir gora Euskadi eskatuta Lehendakari. Jurianeara leku aldatuko da goiz honetan eta azken agurra ere Iruñeko San Francisco elizan emango diote arratsaldeko 7:00. Bordeleko Akademiak Baixoko lehenbiziko matematika azterketa berria ezingo dela euskaraz egin jakinarazi ostean, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek desobedientzia erantzute erabaki dute, azterketa euskaraz beteko dute. Gaur, Baionan 2026ko maiatzaren 5ean, ozenki adierazten dugu Etxepareko ikasleok leheneko matematikako baxoa euskara hutsez erantzungo dugula. Eta salatu dute, baxoa euskaraz egin alizatea urte luzaz galdegin badute ere, oraindik ez dutela proba bakar bat ere ikasturte osoan ikasgaiak lantzen dituzten hizkuntzan egiteko eskubiderin. Enplegu kontuetan esango dugu, Labek manifestazioa deitu du heldu den maiatzaren 16erako hezkuntza komunitatearen haserrea islatu eta Carlos Jimeno, Nafarroako hezkuntza kontseilariaren karguzteak exijitzeko. Odei Tapia. Era berean, Jimeno kontseilaria da, azken legegintzaldietan mobilizazio, protesta eta greba gehien jaso duen kontseilaria. Reunidoseko enpresa ere aipagai dugu, bertako enpresa batzordeak bere horretan mantenduko baitu greba enpresak hartzeko dunen lehiaketa aurkeztu ostean. Beste bilera batera izango dute gaurko honetan enpresak eta langileen ordezkariek. Hartzeko dunen lehiaketari buruz egia esatea espero dute langileek eta zuzendaritzari mezu argia helarazteko aprobetxatu dute. Barneko inbertitzaileek jarri behar dutela dirua. Akziodunei eskatu dirua jartzea. Bere garaian oso bero eraman zituzten 150 milioi, eta zorra 30-etik 200 altxatu zuten. Israelgo auzitegi batek igandera arte luzatu du Saif Abu eta Tiago Avila Gazako flotillako ekintzaileen atxiloketa. Israelgo indarrek Sumud flotilla globala nazioarteko uretan erasotu eta atxilotu ostean.
Adil Abu Salihek ekintzaileak ordezkatzen dituen Adala giza eskubideen aldeko erakunde israeldarraren abokatuak bisita egin ahal izan die eta ohar batean salatu du biak tratu txarrak jasaten ari direla espetxean Israelgo agintariek akusazioak ukatu dituzten arren. Eta ipatuko du ere antavirus agerraldi batek jotako gurutzaontzia 3 pertsona herberetara ebakuatzeko prestakuntza lanetan dabil, premiazko arreta medikoa behar bai dute. Operazioa kaltetutako agintariekin estuki koordinatuta egiten ari da enpresak eta herberetako kanpo arazotarako ministerioak ohar baten bidez jakinarazi dutenez. Egintze tertzik izango da, Atletiken entrenatzailea ondorengo 2 urteetan, talde zuri-gorriak isa sare sozialan argitaratutako ohar baten bitartez eman du entrenatzaile alemaniarraren fitxaketaren berri, berak eta Bizkaiko klubak 2028ko ekainaren 30 bitarteko akordioa adostu dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Hiru arretagune, Pegi, Lenik eta ben esatea istripua izan dela Bizkaia 30 errepidean Erandion Galdakaorako norantzan, herri bat itxita zuten bertan duela 20 minutu eta ondoriozko autopilaketak zeuden. Ibilgailu baten matxura tarteko ere autopilaketak osatu dira Nazional bat errepidean ondoainen Gasteizerako norantzan, herri bat ixtera heldu dira, badirudi itxita jarraitzen duela puntu horretan, barkatuko nazuez, zuzenduko dugu esandakoa, ez baitago gehiago errei hori itxita, autopilaketak gutxitu zioa zela esan dute trafiko zuzendaretzatik duela minutu batzuk. Eta ohiko autopilaketak ere ipatu behar Pegi Bilbo handiaren inguruetan. Seguraldiaren xetasunak Iker Ibarluzeak. Asteazken honetan eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, naiz eta atzokoarekin eta astelenekoarekin alderatuta euri gutxiago botako duen. Goiz partean, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira ipar partean, beti ere hodeiak ugariagoak izanik ekialdean eta kostaldean, eta bertan gainera euri pixka bat ere izango da, orokorrean lautanta botako ditu eta oso gutxi izango da. Aldiz, goizuri aldean, ostarte zabalak eta giro ederra nagusituko dira goizean, baina goiz erditik aurrera hodeiak nagusitzen hasiko dira, arratsaldeko lehen ordurako zerua estalirik geratuko da lurralde osoan eta euritara joko. Zaparadak non nahi botako ditu, baina beti ere ugariagoak izango dira. Ipar partean, hala ere, ez dira aurreko egunetan bezain mardulak izango eta orokorran euri gutxiago egitea espero da. Gauean gainera pixkanaka atertzera egingo du. Haizeak goizeko lehen orduan hego mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du eta arratsalde partean bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek beraka jarraituko dute eta barnealdeko hainbat txokotan hotz egingo du. Minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maximoak aldiz antzeko jarraituko dute edo litekena da hegoaldean gradu pare bat gora igotzea ere. Ipar partean 14 eta 16 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta hego isurian 13 eta 20 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Edelteietxea teknika maiatzak 6 da asteazkena. Informazioaren aria. Imanol Pradalesek Garaikoetxea lehendakaria Euskaldunen birsortzearen sortzaile gisa goratu du. Behiatokia Ajuria Eneara lekua datuko da gaur eta azken agurra Iruñeko San Francisco elizan eskainiko diote arratsaldeko 7:00. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako egungo lehendakariak adierazpen instituzionala egin du Lakuako exekutiboaren izenean, hasi aurretik isiluneko minutu eskatu du. Hasi baino lehenago isilune minutu bat egingo dugu. Garaikoetxea aurrera pausoa eman zuen liderra zela azpimarratu du. Lur jota zegoen Euskadiren gidaritza hartu zuen. Herriaren itxaropena jota zegoen, ekonomia krisi larrian murgilduta, industria gainbera geldi ezinean, eta arkitektura instituzional osoa altxatzeke. Eta Euskal Gizartearen izenean eskerrak eman ditu abiaturiko ibilbideagatik. Hain ondo gidatu zenuen Euskal Gizarte osoaren izenean, eskerrik asko zure herriari, Euskal Herriari zure onena emateagatik. Eskerrik asko sinesten zenuena defenditzeagatik. Eskerrik asko bidea erakusteagatik. Izan zinelako gara, agur eta ohore Carlos Garaikoetxea lehendakaria. Bain zuzen, Carlos Garaikoetxearen beilatokitik formazio politiko ezberdinetako ordezkariak igaro dira. Juan Cruz Alli, Nafarroako lehendakari izandakoa UPN exekutiboan zela, Javier Remirez egungo lehendakari ordea, Unai Ualde Nafarroako parlamentuko presidentea, eta Joseba Siron Iruñeko alkatea.
Eba Blanco, Euskal Alkartasunako idazkari nagusiak Garaikoetxearen heriotzak suposatzen duen galera handia azpimarratu du. Estatu gizon gisa oroitu du. Izugarrizko galera Eusko Alkartasunarentzat eta baita ere Euskal Herria osoarentzat. Momentu tristeak, baina baita ere gogoratu behar da, bera beti zegoela adostasunen bila, eta hori da nik uste momentu honetan azpimarratu beharko genukela. Mayorga Ramirez, Nafarroako Parlamentuko mahaiko lehen idazkari oiak balioan jarri du bestalde Garaikoetxea etzela soluzio erosoak lortzeko tentazioan erortzen. Beti koherente izan da, naiz eta beste jarrera batzuk erosoagoak izango ziren. Eta Mikel Irujo Nafarroako Industria Kontseilariak esan du, belaunaldi baten erreferente izan zela Garaikoetxea. Adibidetzat jarri du lehendakariek ikastolen esparruan burututako lana. Creo que me siento profundamente orgulloso tanto del lehendakari como desde luego de todas aquellas personas que participaron en esa construcción desde cero de un país. Solo me queda decir gora Euskadi eskatuta lehendakari. Arnaldo Otegi Berriz, Bilduko idazkari nagusiak Radio Euskadin baieztatu du abertzale on eta negoziatzaile gogorra izan zela indarren batasuna interes alderdikoi ala pertsonalen gainetik zegoela lehen esten zuena. Era un hombre tremendamente independentista que tuvo grandes dificultades, por ejemplo, cuando se le acusó de no poner la bandera española en Ajuria Enea, tuvo una escisión, hizo una escisión en el partido, fue expulsado del partido. Un hombre de tremendas convicciones, muy navarro en todas sus virtudes. Carlos Garaikoetxearen hilkapera Gasteizko Ajurianea jauregira eramango dute gaur goizeko 9:30 horren berri emango dugu zuzenean eta hain zuzen gogora ekarriko du ere. Hauxe izan zela, lehendakariaren bizilekoa 1980 urteen artean. Ietere, gaur bertan izango da arratsaldeko 7:30 Iruñeko San Francisco Xavier elizan. Lakuako gobernuak ezarritako dolu egunekin batera Gasteizko parlamentuak ere banderak masta erdian jartzeko erabaki hartu zuen. Parlamentuko presidente Bakartxo Tejeria Iruñeko hiletan izango dela aurreratu du gainera ganberak. Horretaz gain, Gasteizko Legebiltzarreko mailekilaren 7ko bilkura hasten denean minutu bateko isilunea egingo dutela erabaki du. Nafarroako parlamentuak ere dolua adierazi du. Garaikoetxea bertako parlamentari izan zen 1979tik 1980 bitartean. Informazioaren aria. Israelgo auzitegi batek igandera arte luzatu du Saif Kesek eta Tiago Avila Gazako flotillako ekintzaien atxiloketa Israelgo indarrek Sumut flotilla globala nazioarteko uretan erasotu eta atxilotu ostean. Saif Kesek Kataluniar Palestinarra eta Tiago Avila Brasildarra bera bigarren aldiz izan ziren atzo Askelonen epaile baten aurrean Tel Avivetik 61 kilometrora auzitegiaren egoitzara eraman zituzten orkatiletan girgiluak zituztela AFP agentziako kazetari batek berretsi duenez. Biak Israelera eraman zituzten pasaden ostegunean Gazako zerrendaren Israelgo blokeoa hautsi nahi duen Sumud ontzidiaren baitan atxilotuak izan ostean. Hamas mugimendu islamista palestinarrarekin lotura izatea leporatu die estatu sionistak, baina biek halakorik ukatzen dute. Israelgo justiziak pasaden igandean baliozkotu zuen atxiloketaren lehen bieguneko luzapena. Jadira Busalik ekintzailea baita bere ere adala giza eskubideen aldeko abokatuan bisita egin ahal izan die eta ohar batean salatu du biak tratu txarrak jasan dituztela Israelgo agintariek akusazioiek ukatzen dituzten arren. Gertakari hauek salatzeko Global Sumut flotilla Euskal Herriak elkarretaratzak deitu ditu gaurko eta biharko arratsaldeko 7:00 Espainiar gobernuak Gasteizen duen egoitzaren aurrean eta hain zuzen bestelako elkarretaratzea ere burutu dute, Bilboko epaitegien atarian pasaden abenduko KAF enpresaren aurkako ekintza baten inguruko gertakarien berri emateko deklaratu baidutelako 3 kidek. Zentzu honetan Agus Gorbea eta Nerea Etxeberria kolektibo horretako kideek elkarretaratzean esan zutenez, KAF bezalako euskal enpresak eta erakundeak sionismoarekin elkarlanean ari dira. Gorbeak adierazi duenez, protestetan zegoen jendearen aldetik etzen egon inolako indarkeriarik, ekintza baketsua izan zela berretsi du. Bueno, hemos declarado lo que vivimos allí. No hubo ningún tipo de violencia por parte de la gente que estaba allí. Fue una acción pacífica. Eta gehitu du protesta amaitu ostean Ertzaintza Nerea Etxeberria nahiko modu bortitzean identifikatzera sartu zenean izan zela indarkeria bakarra. La única violencia que hubo fue, una vez de haber terminado
la protesta cuando entró la Ertzaintza a identificar concretamente a Nerea de una forma bastante violenta. Ontzidiari dagokionez, gizarte zibil gisa giza eskubideak aldarrikatzen jarraitzeko eta estatu sionistak herri oso bat desagerrarazi duela salatzen jarraitzeko eskubidea eta bete beharra dutela adierazi du. Eta testuinguru honetan, gatazka testuinguru honetan ere esango dugu, hasieran finkatutako helburu gehienak betegabe egon arren, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak bukatutzat jo du Iranen aurka abiaturiko gerraren lehen fasea Epic Fury edo sumindura epikoa bezala bataiatutakoa. Bai, Pegi, atzo Marco Rubio estatu idazkariak egindako agerraldiak ezusteko handi bat suposatu zuen. The operation Epic Fury is concluded. We achieved the objectives of that operation. Epic Fury delako operazioari alde bakarrez amaiera ematea zain fase horretan betetako helburu guztiak bete dituztela ziurtatu baitu Rubiok. Gogora ekarriko dugu Trumpek gerraren hasieran finkatutako helburuen artean zaudela Iranen erregimen aldaketa bat ematea, herritarrek altxamendu bat burutzea, Hormuzko itsasartearen kontrola, eta Iranek bere programa nuklearrari uko egitea. Errealitatea da ordea, guardia iraultzaileak are eta botere gehiago duela, ez dela altxamendurik gertatu, Iranek Hormuzko itsasartea itxita mantentzen duela eta baita ere bere programa nuklearra negoziazioetatik kanpo uzteko exigitzen ari dela. We're not cheering for an additional situation to occur. We would prefer the path of peace. What the president would prefer is a deal. He would prefer to sit down, work out a memorandum of understanding. Azken egunetako tonua nabarmen apaldu zainera, Rubiok irtenbide negoziatu bat lehen etxiduaren publikoki zentzu honetan oso esanguratsua izaten ari da pasaden astelenean Irango armadak Estatu Batuetako gerra ontzi baten aurka jortetako misilak suetenaren urraketa bat izan zenik ez duela baieztatu nahi Washingtonek. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta laurden, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek desobedientziaz euskaraz erantzungo dute matematikako baxoako azterketa berria. Apirilaren hasieran heldu zen Bordeleko Akademiaren ezezkoa, hezkuntza komunitate euskaltzalearen erantzuna ere, gutxira heldu da azterketak euskaraz dinamikak baxo euskaraz leloko afixez josi zituen akademia ikuskaritzaren Baionako eta Donapaleuko egoitzak, astearte honetan beste urrats bat eman dute Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek eta baimenik gabe bada ere, azterketa euskaraz erantzunen dutela, esan dute. Gaur, Baionan, 2026ko maiatzaren 5ean, ozenki adierazten dugu Etxepareko ikasleok, leheneko baxoa, matematikako baxoa euskara hutsez erantzungo dugula. Ikaslek azaldu dute jakitun direla horrek izan ditzaken ondorioz. Ikasleen artean ezinen dute denek bururaino joan, baina jakin ezazue Etxepareko ikasleok batera hartu dugun erabakia dela, eta erabaki kolektibo bat den heinean ikasle guztion sustengoa dugula. Horrez gain, Etxepare Lizeoko komunitate osoaren, hau da, guraso, irakasle eta langileen babesa dugun. Salatu dute ere, baxo euskaraz egin ahal izatea, luzaz eskatu badute ere oraindik ez dutela froga bakar bat ere ikasturte osoan ikasgaiak lantzen dituzten hizkuntzan egiteko eskubiderik. Aurrera pauso eskaziaz nekatua 2021 batean ere, ikastetxe berdineko ikaslek harturiko bidea izan dute eredu, orduan ere hainbat ikaslek filosofia azterketa euskara hutsean egin baitzuten. Halaber, agerraldi ere baliatu dute Euskal Herri osoari deia helarazteko. Etxituta nahi gaituzte, baina geroz eta motibatuagoak gaude indajez eta burua argi. Momentu hau baliatu nahi dugu Euskal Gizarteari mugimendu hau babestu dezan eskatzeko. Hasteko, igande honetan bertan egiujatzen eta ondorengo egunetan egoen diren mobilizazioak babestuz. Euskara da bide bakarra, hemen eta orain basoa euskaraz! Informazioaren aria. Euskal Alderdi Jeltzaleak udal eta foru hauteskundetako aurrekanpaina Durangon egingo duen magnomitin batekin hasiko du, alderdia zutik jartzen duela erakusteko ekitaldia izango dela azpimarratu dute militantziari bidalitako gutun batean. Aitor Estebanek aberriagunean esan zuen jokoan zela nazioaren norabidea. Jeltzaleek herri egiten jarraituko duten edo desegiteko beste batzuei utziko diten dagoela jokoan esan zuen aberriaguneko hitzartze hartan. Maiatzan bertan, hauteskundetarako urtebetea geratzen dela, gure alderdiaren indarra erakutziko dugu ekitaldi politiko garrantzitsu baten. Bertan egoteko dei egiten dizuet guztiei. Jokoan dago nola bizi nahi dugun eta ze herri utziko diegun datozen belaunaldiei. Iragarpen horrek du data. Maiatzaren 24ean Aiotak Durangoko landako gunea hartuko baitu entzuleok eta esango dizuegun baita ere zentzu
Honetan, aurrera diarduen indarra lelopean egingo dutela itzordua. Udal eta foro hauteskundetako aurre kanpainaren abia puntua izango da. Non, lurraldeetako buruzagi guztiek hitz egingo duten Imanol Pradares lehendakariak eta Aitor Esteban berak. Ekimena militantzeri bidalitako gutun baten bitartez sustatu du EAJak esan bezala, bertan adierazten da, ezinbestekoa dela alderdiak zutik, tinko, batua eta irabazteko prest jarraitzen duela erakutsi behar izatea. Horretarako doako autobusak jarriko dituzte. Eta arlo politikoan ere jasoera deigarria aipatu beharra dugu, izan ere UPN Sendabibako kontratu zatikatuen Voxen kereilara batu da, eroskeria eta influentzia trafikoa egotzi diete Ramon Altzorriz PSNeko parlamentariari, Carlos Bidaurre eraikitzaileari eta Ruben González Sendabiba kudeatzen zuen enpresaren gerenteari. Voxek abietutako auziaren xede dira, Sendabibako suteren ostean parkearen berreskurapen lanetarako burutu ziren lanen kontratu zatituak. Alderdi ultrak salatu zuen 200.000 euro azpiko lau kontratu egin zirela Nafarroako kontratazio mailaren esku hartzea saiesteko. Voxek iradoki du erekuntza lanez arduratu den Adentro Construimos SL enpresak Ramon Altzorrizen etxe bizitza zaharberritu zuela eta Nafarroako alderdi sozialistaren lanez arduratu zela ere. Kereilan bertan gehituriko beste elementuetako bat da PSNek eraikuntza enpresako jabearen semea kontratatu zuela aholkulari parlamentario gisa. Epaiak kereia onartu du eta Comptosen bulegoari kontratuaren zatiketa buruzko txostena eskatu du. Ramon Altzorrizen kasuan, auzia Nafarroako auzitegi nagusira helduko da aforamendu parlamentarioa duelako. Informazioaren aria. Eta arlo politikoan ere esan behar dugu, Lizarrako udala Jurramendiko sarraskiaren biktimei aitortza instituzionala egingo diela lehen aldiz, honen 50. urte hurrenean. Horrelako ekimenek oroimenean justizian eta erreparazioan duten garrantzia nabarmendu dute. Lizarrako udalak batzorde ofiziala sortu du urte hurren hau oroitzeko, batzordetik azpimarratu dute oroimenean justizian eta erreparazioan aurrera egiteko alako ekimenek duten garrantzia, memoriak eta justiziak ekitaldian leku nagusi izan dezaketen beharrezkoa dela adirazi dute, estatua gertakarietan izan duen implikazio eta erantzulen zigorgabetasuna agerian utziz. Ekitaldi instituzionala larun batean bertan burutuko da Lizarrako kultura etxean eta honetaz gain aurretiaz jarduera gisa ostegun honetan nola bizi genuen Montejurra 76 izeneko mai inguru egingo da kulturetxean 7. Informazioaren aria. Goizeko 8:08 kontu ekonomikoak ere aipagi dauzkagu goiz honetan. Tuor Reunidoseko enpresa batzordeak bere horretan mantenduko du greba enpresak hartzeko dunen lehiaketa aurkeztu ostean. Beste bilera bat ere izango dute gaur enpresak eta langileen ordezkariek. Bai, PI enpresak Bilbon dituen bulegoen aurrean egindako elkarretaratzean batzorderen gehiengoaren ordezkariek azpimarratu dute lanuzteak aurrera jarraituko duela, gutxienez zuzendaritzarekin gaur bertan egitekoa den bilera arte. Bi hitzordu izango dira goizeko 10:00 lehena Amurrion, 6 ordu pasata bigarna berriz Trapagaranen. Entzungo dugu enpresak zer esan behar digun, hartzeko dunen konkursuari buruz, eta horren arabera erabakiko dugu zeintzuk izango diren urrengo pausuak. Hartzeko dunen konkurtsuari buruz egia esatea espero dute langileek eta zuzendaritzari mezu argia helarazteko aprobetxatuko dute. Barneko inbertitzaileek jarri behar dutela dirua. Akziodunei eskatu dirua jartzea. Bere garaian oso bero eraman zituzten 170 milioi, eta zorra 30-tik 200 altxatu zuten. Ildo horretan akziodunen diruzalekeria kritikatu dute eta BBVA zuzenean aipatu dute administrazio kontseilutik finantza eragiketak bultzatzen aritu delako eta orain altxor publikoa zorraren kargu egin dadin nahi duelako. Eta aipatuko dugu ere auzi honetan Ramiro González Arabako diputatu nagusiak aipatu duela langilek greba mugagabean jarraipenari buruzko erreferenduma egin beharko litzatekela hitzarmen kolektiboan aurreikusitako baldintzak betez gero. La continuidad de la empresa debe ser el objeto fundamental. Aipatuko dugu ere
Kontu ekonomikoetan, gatazka sortzea egon daitekeela Volkswagen Nafarroan izan ere lab sindikatuak salatu du, zehazki enpresa honetan UGTek eta Comisiones Obrerasek kutxa egingo dutela prekarietatearekin 2027 urteko produkzio programa egiteko goranzko malgutasun neurrien bitartez. Asteburuetan laugarren txanda bat aurreikusi bai dute. Horren berri eman dute aste hartunetan Raúl Portillo, Klabek Nafarroako Volkswagenen duen ordezkariak eta Asier Calderonek sindikatuko industria arduradunak hedabideen aurrean egindako agerraldian kritikatu dutenez, batzordeko idazkaritza gisa jardun beharrean UGTek eta Comisiones Obrerasek prentxari helarazi dizkiete neurri horiek barkatu gainerako atal sindikalekiko erabateko mespretsua erakutsiz. Zehazki asteburuetan laugarren txanda bat ezartzea eta 500.000 lagun kontratatzea planteatu da 2027ko programa egiteko. Honen aurrean labek ez du lertzen zer dela eta dagoen hainbeste presa asteburuko txanda bat adosteko kontuan hartuta, Nafarroako Volkswagenek gaitasun nekoa duela ustezko produkzio programa egiteko hitzarmenean jasotako malgutasun neurriak aplikatuz. Eta salatu dute zuzendaritza eta sindikatu horiek hitzarmen kolektiboa negoziatzen ari direla batzordearen bizkar eta hauteskunde sindikalak elkarrekin prestatzen ari direla. Horregatik guztiegatik labek ondorioztatu du beste behin ere Volkswagen Nafarroak UGTek eta Comisiones Obrerasek kutxa egingo dutela prekaritatearekin Volkswagenek langileak kontratatuz 23% merkeago UGTeri eta Comisiones Obreras sindikatuari esker. Jarduteko modu horren aurrean, labek planteatzen duena da bitarteko kontratua duten behin-behineko langile guztiek, 350 inguruk gaur egun, mugagabeak izan beharko luketela eta 5. soldata maila izan beharko luketela egiturazko enplegua delako. Lab sindikatuak manifestazio deitu du helduden maiatzaren 16an hezkuntza komunitatearen haserre islatu eta Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariaren karguztea eskatzeko. Hezkuntza arloko langileen artean, aste gutxiren buruan, ia 2000 atxikimendu bildu ditu Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariaren kargugabetzea eskatzen duen manifestuak. Lab sindikatuak gogoratu duenez, 2025ko ekainean sindikatuak kanpaina bati ekin zion, Jimeno bere ardurapeko alor guztietan egiten ari den kudeaketa negargarria azaleratzeko. Gainera, ordutik ona egoera kokerrera egin duela azaldu dute. Era berean, Jimeno kontseilaria da, azken legegintzaldietan mobilizazio, protesta eta greba gehien jaso duen kontseilaria. Eta horrek zerbait esan nahi du. Azken hilabetetako hainbat gertakari ere ekarri ditu gogora sindikatuak. LH dualaren antolamendu gabezia erabatekoa zarro agertu da. Zerbitzuak privatizatzeko ahaleginean sakondu du, dozena bat linea baino gehiago itxiko dituela eta zenbait langile baztertuko dituela iragarri du, eta D ereduaren edapena kosta ala kosta oztopatzen jarraitzen du besteak beste. Hala, hezkuntza komunitatearen haserrea inoizko mailarik gorenean dagoela iritzita, maiatzaren 16irako manifestazioa antolatu du. Martxa eguerdiko 12etan abiatuko da Iruñeko Basotxotik eta Nafarroako Jauregian bukatuko da. Aipatu behar dugu ere, Pasaiako Errenteriako eta Lezoko alkateek Pasaiako portuko 2025-2030 plan estrategikoaren aurka bozkatu dute, ez aipatzea larriengatik eta okerreko norabideak argudiatuta. Azkenean, portu agintaritzak dokumentua onartu egindu. Eta dokumentuak portuaren transferentziari ere ez diola referentziarik egiten salatu dute eta Errenteriako alkatea Aizpea Otaegik hori kezkagarritzat jo du isiltasun horrek praktikan epe ertainera benetako eraldaketa lortzeko aukerak ixten dituelako. Teo Alberro Pasaiako alkateak adierazi duenez, Pasaiako portu agintaritzak espeniar titulartasuna izateak ageriko oztopoak dakartza herri mailan. Eta Lezoko alkate Mikel Arrutik Badiaren udalen izenean azaldu duenez plan berri honek etxea teiatutik astea suposatzen du, are gehiago jatorrizko dokumentuak oro har intermodalitatea bultzatu behar zela jasotzen zuenean. Eta kontu ekonomikoetan ere, aipatzeko datuak badira langabeziakoak, bera egin baitu joan den hilabetean Hego Euskal Herriko 4 herrialdeetan apirilean 4.200 lagun gutxiago zeuden langabezian Lanbideren eta Espainiako lan eta gizarte ekonomia ministeritzaren datuen arabera. Alfontxo Gurpegi, enplegu sailburuordea. Lan merkatuaren bilakaera positiboa erregistratu du apirilean Euskal Autonomia Erkidegoan. Gauzak horrela, Araban 602 langabe gutxiago izan dira, Bizkaian 1.777 gutxiago eta Gipuzkoan 989 gutxiago. Joan den hilean 833 langabe gutxiagorekin amaitu zuten hilabetea Nafarroan.
Langabeziak nabarmen egin baitu behera eta hobekuntza orokorra izan baita enplegu adierazle nagusietan. Lanbideren datuek urte arteko bilakaera positibo erakusten dute. Araban 855 langabe gutxiago, Bizkaian 1244 gutxiago, Gipuzkoan 807 gutxiago, Euskal Autonomia Erkidegoan langabezen dauden 103.805 pertsonetatik 60.456 emakumeak direla nabarmendu behar dugu. Nafarroan 11.121 gizonak dira eta 17.782 berriz emakumeak. Eta ekoizpena egokitza eta ardoaren merkatuaren antolaketa albidetzea helburu duen uzta berdearen laguntzak 166 eskaera jaso ditu aurten. Horrela 680 hektareako masti azalera hartzen du Lakuako elikadura landa garapena nekazaritza eta arrantza sailak ematen duen laguntzak. Hala ere, Lakuako gobernuak ohar batean azaldu duenez, kanpaina honetan eskatutako azalera hasieran aurreikusitako volumenaren azpitik dago, 900 eta 1000 hektarea artean, baita iazkoaren azpitik ere orduan. 915 eskaera eta 1240 hektarea erregistratu ziren eta. Hemendik aurrera nekazaritza sailak eskaeren espedienteak berrikusi eta egiaztatzeko fase hasiko du ezarritako baldintzak betetzen direla ziurtatzeko eta deialdiko irizpideen arabera antolatzeko. Hori amaituta laguntzak emateko ebazpena aurreikusitako epeetan argitaratuko da. Une horretan, eskatzaileek baimendutako lurzatiak ezagutuko dituzte. Informazioaren aria. Gaur urepe jarri dut berriro astrazarrean itzali du sakana gauer. Goizeko 8:30 izan daitezen segundu batzuk besterik ez, dozenaka pertsonak parte hartu dute astearte arratsaldean Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregiaren aurrean egindako elkarretaratze zaratatxoen Elisabete Etxanoberen gobernuari eskatzeko Getxo eta Portugalete arteko ibai azpiko proiektua geldi dezala. Azpiegitura polemiko hori eraikitzaren aurka dagoen plataformatik ohartarazi dutenez, auzitegiek beren planteamenduak onartzen badituzte foru administrazioak milioi askoko kalte ordainak bere gain hartu beharko ditu. Gainera kritikatu dute parte hartzeko epeak eta alegazioen ebazpena agortu gabe Aldundiak azeleragailua zapaldu izana obra kalik eta lasterren has daitezen. Uztailaren 4 eta 5 kanpaldi bat dago deituta Artatza parkean ibai azpiko eremu hori defendatzeko determinazioa erakusteko. Aurrikuspenen arabera lanak udan hasiko dira aurrikusita zegoen bezala Artatzako galeria Lamiakoko ibarreraino lotuz. Ez da Aldundiaren egoitzaren aurrean egiten duten lehen protesta zaratatxua. Elkarretaratzearekin batera Elkarrekin Podemosek jakinarazi du galdera sorta bat aurkeztu duela Bizkaiko batzar nagusietan proiektuaren egungo egoera ezagutzeko foru gobernuak lanen lehen loteak esleitu ostean. Eta gakoa izan daiteken beste instalakuntza edo egitura bat bada Bizkaiko Foru Aldundiak eta Ermuko Udalak elkarrekin aurkezturiko saihesbidea lehen fasea iragarri dute, hainbat urtetan bete gabe izan diren promesen ostean obrak urte bukaeran hasiko direla iragarri dute. Carlos Alzaga azpiegitura eta lurralde garapeneko diputatuak atzo iragarri zuenez, Bizkaiko Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak ostegunean bihar onartuko du Ermuko saihesbidearen urtea fasearen behinbetiko proiektua. Beatriz Gamiz alkatearen aurrean egin du iragarpena eta azpiegitura horri dagokionez bete ez diren promesak gogorarazi ditu. Herritarrek ziurtasunak behar dituztela adierazi du. Hoy es importante reconocer el avance, sí, pero también es importante exigir el cumplimiento preciso de lo que hoy se anuncia. La gente en Ermua ha oído muchos anuncios y ahora quiere certezas. Berriro ere, udal eta foru hauteskundeak egin eta urtebetera Ermuko saihesbidea Elisabete Etxanobe buru duen gobernuarentzat lehentasun gisa aurkeztu da. Alzagak esan du proiektua irteera marran dagoela. Bide luzea egin dugu puntu honetara iritsi arte, baina gaur, esan dezakegu, obrak egiteko irteera marran gaudela. Gamiz alkateak adierazi du urrats garrantzitsua dela Ermuarentzat denbora luze zain egon ondoren eta udalak etengabe jarraitu ondoren iritsi baita. Dionez, saihesbidearen aldarrikapena behin eta berriz egonda herriko kaleetan. Si algo hemos aprendido en todo este tiempo es que las cosas en este proyecto no han avanzado solas, han avanzado porque ha habido una mayoría social que lo exigía y un seguimiento y reclamación constante. Azpimarratu duenez, udalak zorrotza izaten jarraituko du, iragarritako epeak bete daitezen eta azpiegitura hori errealitate izan dadin lehenbailen.
Reitero la voluntad del Ayuntamiento de Ermua de seguir colaborando de manera leal con la Diputación. Foru Aldundiko arduradunak jakinarazi duenez, aztertzen ari diren kronogramaren arabera lizitazio eta esleipen faseak amaitu ondoren, lanak urte honen amaieran aste espero da 36 hilabeteko egikaritze epearekin gutxi gora bera. Eta Euskal Herriko etxe bizitzen 9,948 baino ez dira erabat irisgarriak Jaben Mutua Fundazioaren irisgarritasunaren lehen barometroaren arabera. Bai, zehazki 283.000 etxe bizitzetatik, 27.100 etxe bizitza irisgarriak dira lau lurraldeetan. Nafarroan portzentaje 16% igotzen da, 119.000 etxe bizitzetatik 19.000 inguru. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz, desente bajoago kopurua 5% jaisten baita 164.000 etxe bizitzetatik 8.100 baino ez dira irisgarriak. Informazioaren aria. Maialen Mazonen heriotza hilketa matxistaren bueltako bigarren saioan lekukoek hartu dute hitzak, zazki akusatuari buruzko datuak ere eskaini dituzte eta 55 urteko espetxe zigorra eskatu dute beretzat. Atzo egin zen bai, Arabako auzitegi probintzialean Maialen Mazon erailtzagatik akusatua den gizonezkoaren aurkako epaitegiaren bigarren saioa herri epaimailarekin biki ez aurdun zegoela emaztea hil izan leporatzen diote. Krimena 2023ko maiatzaren 27ko arratsaldean egin zen Arabako hiriburuaren apartotel batean, baina ez zen jakin hurrengo egunera arte. Bikotearen 2 urteko alaba bere amaren gorpuarekin egon zen 18 orduz gutxienez. Denbora horretan Maialenen senideak berarekin harremanetan jartzen saiatu ziren eta lortu ez zutenez kezkatu egin ziren. Maialenen aitaren bikotekidaren semetako batek testigantzen mandu eta adierazi anaiak eta biak aurkitu zutela gaztearen gorpua lurrean botata eta alabaren aulkiari helduta. Gainera, egun batzuk lehenago, seme txikia neskarekin harremanetan hasi zen. De Mayalen, cuando yo abro la puerta y me encuentro la escena del crimen, a día de hoy todavía se me reproduce a diario. Cuéntenos, ¿qué se encontró? Estaba Mayalen tumbada en el suelo, desangrándose, si tenía pulso, si no tenía pulso. Bi anaiek tratamendu psikologikoa behar izan dute gertatutakoaren ostean. Txikiak epaiketaren lehen saioan esan zuenez, Maialen eta biak maitemintzen hasi ziren. Bideokonferentzia ekintzaile batek ere deklaratu du, dionez, erasotzaileak, hiltzaileak inbertitzeko interesa agertu zuenarekin, hainbat hilabetetan zehar mezuak trukatu zituzten non akusatuak Maialenekin izandako hausturen eta adiskidetzen berri ematen zion. Jaime, ala bere izena, hiltzailearen izena nora ezean zebilen pertsona gisa deskribatu dute lekukoek. Akusazioak 25 urteko espetxe zigorra eskatu du berarentzat, azpikeriaz eta ankerkeriaz egindako hilketagatik aidetasun eta genero astungarriekin. Akusatuak urruntze agindua zuen eta Maialen muturreko arriskuaren biktima gisa agertzen zen biogen genero indarkeria kasuen jarraipenerako estatuko sisteman. Baina ertzaintzak arrisku basura jaitsi zuen bere kalifikazioa. Kasu horrek Euskal Herriko polizia kasu horietan jarduteko protokoloak aldatzera eraman zuen. Eta 2022ko egu berri egunean Donostian, Labankada Zildako Lukas Agirreren heriotzaren epaiketa heldu den ostiralean hasiko da, fiskaltzak 22 urteko espetxe eskaera egin du akusatuentzat. Haietako bat, hilketa delitu baten egile gisa epaituko dute, eta bigarrena beharrezko laguntzaile gisa aldiz egitateak gertatu. Zirenean, beraiekin zegoen emakumeari estaltzaile papera egotziko diote, eta Ministerio Publikoaren 3 urteko espetxe zigorrari egin beharko dio aurre. Fiskaltzak halaber, bi akusatu nagusiek Lukas Agirreren gurasoi eta bi anaiei 280.000 euroko kalte ordaina ematea eskatu du. Informazioaren aria. Goizeko 9:25 gutxi, antanavirus agerraldi batek jotako gurutzantzia 3 pertsona herberetara ebakuatzeko prestakuntzetan dabiltza, premiazko arreta medikoa behar bai dute, operazioak kaltetutako agintariekin estuki koordinatuta egiten ari da, enpresak eta herberetako kanpo arazoetako ministerioak ohar baten bitartez jakinarazi duenez. Oinatzizburu, egun on.
Egun onpele eta entzule guztia bai, gaixoen evakuazioa Cabo Verdeko aginterekin koordinatuta ari dira egiten, ontzia uarte horien kostaldearen parean baitago, baita Herberetako Osasun Publikoko Institutu Nazionalarekin eta bidaiaren jatorrizko herrialdetako osasun erakundekin. Herberetako irrati telebista publikoa dionez, 3 gaixoak larri baina egonkor daude, gainerako bidaiariak eta tripulatzaileak ontzian egongo dira lehorreratzeko portu bat zehaztu eta baimendu artean. Espainiako Osasun Ministeritza dio, Espainiar Estatuko 14 pertsona daudela, haietako 5 gutxienez kataluniarra dira. Berriz Kuba ere aipatu beharra dugu, izan ere Donald Trumpek bertako egoera okertzeko aleginetan neurri berriak iragarri bai ditu. Egoera oso muturrekoa da eta Kubako gobernuak atzerrian bizi diren herritarrei bertan inbertitzeko aukera emango die. Jadane beraz indarrean dago lege berri hori Kuban, kanpoa bizi diren jatorri kubatarreko herritarrek Karibeko uhartean inbertitu ahalko dute aurrerantzean. Washingtonek eskatzen dizkion erreformak onartu artean, Trumpek bien bitartean neurriak gogortzen jarraitzen du. Petrolio eta lehengaien eskasiera batekoa da. Urtea daramatza Kubak estatu batuaken blokeo injustua pairatzen. Orain baina, gobernua erortzeko saiakeran ekonomikoki itotzen saiatzen ari da etxe zuria. Krisi ekonomikoari aurre egiteko atzerrian bizi diren 3 milioi bat kubatarrekin harreman ekonomikoak indartu nahi ditu gobernuak, hala Kuban bizi diren pertsonen eskubide berberak izango dituzte hauek. Merkataritzaz gain, azpiegitura handietan inbertsioak izate espero dute, turismoa, mehatzaritza eta energia sektorean. Estatu Batuakek eta Kubak elkarrizketa bat baino gehiago izan dituzte egoera konpontzeko, baina momentuz ez da aurrerapenik izan. Washingtonen Kubaren kontra neurri sorta maiatzaren batean onartu zuen, hala, Estatu Batuarra ez den inork ezin du harreman energetikorik izan, ez segurtasunaren, finantzen eta defentsaren arloan ere. Berriz, Eskoziak eta Galesek ostegun honetan bozkatuko dute eta badirudi subiranismoak Erresuma Batuaren mapa inoiz baino bateratuago marraztuko duela ematen duela. Eskoziako Alderdi Nazionala lehen indarra izan daiteke berriro. Galesen berriz inkesta guztiek Plaid Cymru'k alderdi abertzaleak laboristei postua kenduko diola ere, esaten dute. Hauteskundeak beraz, eta lehen aldiz nazionalistek aldi berean Galesen eta Eskozian irabaz lezakete, baita Irlanda iparraldean ere. Ingalaterran ere, 100 tokiko kontseilutan baino gehiagotan, hauteskunde dira baita Londresko zenbait barrutitan ere, eta horrek Britainia handiko une politikoa modu zehatzagoan marrazten lagunduko du. SNPk Eskozian nagusitasunari eutsi nahi dio, eta badirudi hala izango dela. Inkesta batzuek gehiengo absolutu ematen diote, baina badira gehiengo independentista ematen ez dutenak ere. John Sweeney, lehen ministro eta eskoziarrak berrautaketarako hautagai nagusia kanpainan esan duenez, gehiengo absolutu lortuz gero Eskoziak independentzia erreferendum berri bat antolatuko luke 2028an. Sitting day after the appointment of the new government, we will bring forward a vote of the Scottish Parliament to approve the development of a Section 30 order to give Scotland the power to hold an independence referendum. Ez du zehaztu ordean nola gaindituko dituen Londresek hori baimentzeari behin eta berriz jartzen dizkion oztopoak. Galesen bestetik, Plaid Cymru alderdi abertzaleak berretsi du irabaziz gero, ez duela momentuz erreferendumik leituko lehen agintaldian aurrerago egiteko atea itxi gabe. Ruth Ait Iowert da haien hautagai nagusia. For the only party rooted in Wales, with a plan for Wales, focused only on Wales, accountable only to the people of Wales, and the only party that can beat reform, vote Plaid Cymru this Thursday. Ostegun honetan beraz hauteskundeak eta bere partetik Nigel Farage eskuin muturrak oraingo honetan Eskozian iragartzen zaizkion emaitza honez gain, Galesen eta Ingalaterrako toki kontseiluetan indarrez sartzea espero da, hoietako askotan alderdi kontserbadoraren aurretik. Eta Kolonbian berriz 9 langile hil dira mehatze batean izandako lerketan 600 metroko sakoneran zabiltzan lanean. Hala da bai Zuta Tausan izan da lerketa, Kundinamarka departamentuan Kolombia ekiardean mehatzaritzako agentzia nazionalak duela hilabete hartarazi zuen, bertako proiektuak eguneratzen ari zirela izan ere, gas jarioak atzeman zituzten metanoa batez ere eta metaketa arriskuak sor liratezkela ohartarazi zuten. Pasaden otsailaren 7an agintari beste 6 pertsonen gorpuak erreskatatu zituzten Kolonbiako Guatxeta udalerriko mehategi batean izandako lerketa baten ondorioz.
Eta aipatu behar dugu ere, eguzki ekaitzak, urrazpiko kale mozketak, sateliten akatsak ala fenomeno meteorologikoek lurran dauzkagun sistema digitalak moztu ditzaketela ohartarazi du Nazio Batuen erakundeak, eta honi ere izen esanguratsua jarri dio, pandemia digitala. Hala da bai, nazioarteko telekomunikazioetako idazkari nagusiak Boren Dogan Martinek azken txostena aurkeztu du bertan, egungo sistema globalizatu erortzeko izan daitezken arriskuak zerrendatzen dira. Bistan da, jadanik, mozketak izaten ditugula, pentsa horrelako egoera mundu mailan etor daitekenean. Gaur egun lurrez, espazio mailan edo itsasoz gaude konektatuta, eta gerra eta aldaketa klimatiko ez gain, beste edozer gauzak ere ekar lezake horren mozketa, eta horrek bistan da ekonomia edo beste zenbait kontuen galera. Sistema digitala mundu mailan dago konektatuta, beraz, erortzeko modu ezberdinak egon daitezke. Haiek zerrendatu ditu eta egoera kritikoei aurre egiteko bide horri bat egitearen alde egin du Nazio Batuen erakundeak. Eta nazioarteko kontuak amaitzeko esan beharra dugu ere Argentinan zerbitzu publikoa privatizatu ostean, bertako diruari, aurreztutako diruari armada modernizatzeko erabiliko duela esan du Javier Mileiren gobernuak. Dakizunez, Milei gobernura llegatu denetik, soldatak, jubilazioak, hezkuntza, osasungintza, laguntza sozialetako dirua asko murriztu du, lan erreforma ere izan da, eta horren, privatizazio horretan lortutako diruaren 170 defentsa ministeritzeare eman dio. Gainera, Argentinako ondare publikoa ere saltzen doa gutxinaka, eta bertan lortutako 110 ere defentsara bideratuko duela esan du Mileik. Privatizazioaren aurrera jarraitzeko asmoa du, eta iragarri duenez esaterako. Tren linea baten privatizazioa martxan dago, eta horretaz gain, enpresa energetikoak, monetaren etxea, herrialdeko ur enpresa publikorik handiena, edota aireportuetako ekipajeen enpresa publikoaren privatizatzen hasia da. Pauzia hauekin geldituko gara, eskerrik asko Oñat. Bai, gero arte. Informazioaren aria. Laneko ongizatea hitz egitea, prebentzioa hitz egitea da. Komunikazio argiak, antolaketak, plangintzak eta langileen parte hartzeak lan ingurune seguruagoak eta osasungarriagoak sortzen dituzte. Lanean ongizatea sustatzen dugu. Prebentzioa da abia puntua. Osalan, ekonomia, lan eta enplegu saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Maiatzaren 7tik 10 bertako haragien azoka Tolosan. Haragitegitik parrillara esperientzia. Azoka berezia, lehiaketak eta dastaketak izango dira. Zumardi txikian, food truck gunea, zuzeneko musika eta ekintza gehiago giro paregabean. Zatoz eta gozatu euskal zaporerik onenez. Ez galdu aukera. Maiatzaren 7tik 10 bertako haragien azoka Tolosan. ETS, Entol Sarmiento, etxera itzuliko dira etxean ikuskizunarekin. Gasteizek 360 graduko ikuskizuna hartuko du. Lehenengo 2 datetarako sarrerak agortuta daude. Martxoaren 13rako sarrerak eskuragarri entolsarmiento.com eta lastatur.org webguneetan. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3 Naiz Irratian. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Muixi bana. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Goizeko 9:10 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea asteazken goiz honetan, eta gaur kontu ekonomikoak izango ditugu aipagai. Horretarako hemen dauzkagu guri laguntzeko Joseba Permatx, ekonomian doktorea eta EHUko irakaslea, eta baita Jon Telleria, Naiz Irratiko kazetaria. Egunon? Kixo, egunon dizula. Egunon, Joseba, horretzaude? Bai, egunon, barkatu. Lasai, zer moda zaudete ongi? Ondo. Altizazio txiki bat, Barkatu. Ez naiz ekonomian doktoreaz. Gizarte zientzietan ekonomialaria naiz, baina esaten bezala bakoitzari berea eta kasu honetan hori da. Ekonomiaz ziarduen ere, ekonomiaz eta politikaz, baina zehazkiz naiz horretan eta zintzoa izatearren uste dut hori aitortu behar dela. Nire akatsa izan da, eta esan behar da ere bai, egunero beti helburutzat izan behar dugula zerbait ikastea, gaur ikasi dugu hori ere bai. Baina gaur ikasi nahi dugu ere hartzekodunen lehiaketari buruz, zer den kontzeptu ekonomiko hau, badirudielako ohikotasun gehiagorekin entzuten gabiltzala eta aipatzen gabiltzala edabideo. Gaur-gaurkoz bi enpresa nagusik, Papresak eta Tuor Reunidosek jo dute honetara, eta kontzeptu honen esanaian sakonduko dugu. Papresarekin hasiko gara, egoi. Bai, Pegi, aldizkari eta egunkarientzako paperazen kutsak sortzeko kartoia sortzen duen enpresa hau, apirilaren 23an sartu zen hartzekodunen lehiaketan. Ona, heldu kartoia sortzeko lan lerroa erosteko borondatea iragarri zuen Christian Leia enpresak. Azkenean, Extremadura jatorri duen enpresak guzti erosteko proposamena egin zuen hartzekodunen lehiaketa iragarri ostean. Guztira 39,3 milioi euro eskaini dituzte, eta egungo plantillaren uneko 72 bere horretan mantentzea. Enpresa batzordeak eskaintza ez du begionez ikusi. Lanpostu guztiak bere horretan mantendu behar direla aldarrikatzen baitute, bi lan lerroak bere horretan mantendu alizateko ere. Enpresa batzordeak jakinarazi du ere, Euskal enpresariez osaturiko beste talde batek Papresan interesa duela. Joseba, zurekin hasiko era, jakin nahi bai dugu teknikoki zer esan nahi duen hartzekodun lehiaketa bat egoteak, ez dakit
Laur eta azkarra azalduta izan daiteke mekanismo bat, non beste batzuk dagoena ardezaketen, baina baldintza bada aurrekoen zorrak itatzea edo, halako zerbait izan daiteke hartzakunen lehiaketa bat? Bueno, ni ez naiz justu horretan aditua, badirudi gaur dena nire aditasun guztiak ukatu behar dituela, nik uste ez honek juridikotik asko duelako, baina bueno, nik uste era simple batean eta ulertzeko, normalean ez izan ohi da enpresa batek, hain zuzen ere, dituen zorrei aurre egiteko, ez, arazoak dituenean, bueno, epaitegietara jotzen du, hartzeko dunen, ez, eta honetara jotzen du, eta hortik aurrera epaile batek, eta epaile horrek zehaztutako edo finkatutako persona izango da nolabait zorroiek ordenatu, kudeatuko dituena, horretarako legeak ezartzen du, nortzu daukaten lehentasuna, nortzu daukaten nolabait hitz bat erabiltzearren bigarrentasuna, hirugarrentasuna, beraz ordenatu egin behar dira zorroiek, eta nolabait, saiatu behar da nolabaiteko aurrera begirako konponbide bat bilatzen. Eta esaten dut, konponbidea bilatzen, kasu askotan, horlako erabaki bat hartzerakoan, enpresa bukaeraino likidatu egiten da, eta zorra likidatu egiten dira, eta tartean ere egoten da, hain zuzen ere ez, hainbat zor kitatu egiten dira, beste batzuk ez dira kitatzen, eta tarte horretan, behin-behinekotasun horretan, nolabait, inversore berri bat agertzen da, eta, hainbat zor bereganatuz, beste batzuk, bidean gelditu ohi dira, kasu askotan administrazio publikoarenak, nolabait, enpresa aurrera begira bideragarria egiteko. Ez dakit horrela pixka bat, ulergarriagoa egin da, edo? Bai, pixka targi gelditu zaigu. Kontzeptua juridikoagoa dela, ekonomikoagoa baino, hori seguru. Eta esan beharra dugu, Papresaren kasua deigarria baita gurean, Martin Otamendi enpresa batzordeko ordezkariak enpresaren egoera ekonomikoa txarra zela adierazi baitzuen, baina ez zutela zuzendaritzak aurretiaz proposaturiko enplegu erregulazio espedientea onartzen. Prentsan ateradan bezala ikusi izango dezue. Paperaren sektoreak krisi orokortua bizi duela ere nabarmendu zuen, baina oraindik etorkizuna baduzuela. Gertatzen ari dena da, itxurak aldatzen ari dira ere bai, baita ere telebistare, baita nola jisten ari den ikusten, prentsarekin berdina gertatzen da. Aldizkaria erosteko itxura jisten ari da, asko ari da jisten, bai Europa osoan, baina gertatzen ari da ere bai, enpresa asko ere bai, prentsa papera egiten zutenak ere bai, beren fabrikak aldatzen ari dira. Dirudi orain, bai etorkizunerako eta dena atraktibo gehiena dakana da, kartoia, pakainarentzako eta hau guztioentzako, baina, uste dugu orain dikan bere merkatua bakala. Otamendik sektorearen krisia, energia eta lehengaien garestitzeari egotzi zien bezak beste. Demokratik onera bakizu energiarekin ere bai, gauza asko, igual asko egondu dirara, Ukrainiatik hartzizenak ikanta gaza eta hasi ziren beren borroketan dago guztietan, energia asko igo da, eta batira igo da. Azken finean merkatua bek oso bentakaia era, ez daka merkatu horretan edo presioan ez daka inbestineko pixua soldatak guztiok baizik hiru gastu gehienak izatea normalean ez dira energia, materia prima, eta gero saltze presioa. Orduan energia eta materia prima asko igotzen denean, orduan azken presioa bai igo egiten da. Bai, Ontzuri ere galdera luzatu behar dizugu, ez hainbeste hartzekunen lehiaketaz, baina bai papresaren etorkizuna hor paperarekin, edabidekin, paperaren krisiarekin lotura badu, hor hain zuzen, bertako paperarekin inprimatzen dira inguruko egunkari gehienak. Bai, nik uste zuzendarien mairako ere puntu garrantzitsua izan daitekela, ez? Paperezko prentsak azken urtetan bizi izan duen krisi horren baitan edo elementu garrantzitsua izan delako, eta ikusi genuen, adibidez ez da horren urruna pandemia garaian eta izugarri hasi zirela paperaren inguruko prezioak, eta horrek asko zaildu zuen, hainbat egunkariren argitalpen hori, eta badator ere, ez da agian une honetan lehen mailako puntu edo arretagunea, baina baita ere galdekatzen gaitu prentsaren sektorearen inguruan, ez? Eta horrek ere, botere politikoak duen eta ez duen esku hartzearen, sektore horrekiko duen edo ez duen konpromisoaren adierazpidea ere ematen digu, ez? Eskotan
merkatuaren legearen menpe dagoela aipatzen direlako, naiz eta gero badakigun dela sektore bat oso baldintzatua, adibidez instituzio berarekiko izan alduten jarreraren inguruan, edo adibidez, lehen gaien lorpenari lotuta, edo paperaren lorpenari begiratuta kasu honetan izan alduten esku hartzea, ez? Hartzeko dune lehiaketaz ari ginela da, nik ere juridiko giztakin nondik nora doa, baina sozialki egia da proba bat ere badela, ez? Azkenean, halako prozesuetan eta zoritxarrez azken urteetan, errenkara luzea, daramago Euskal Herrian halako kasuetan, eta hortik, ekonomia gaietan interes gutxin duenarekiko ere, interesa nolabait bizten du, mai gainean gauza asko jartzen ditu, ez? Azterketa moduko bat ere izaten da, batetik publikoki lantzen da zorrak norekin zituen enpresa horrek eta zein neurritakoek, ez? Ze puntutaraino enpresa publiko batekin dituen, kanpoko inbertsiorekin dituen, esku hartze berriak nondik datozen, eta baita instituzio publikoek ere horrekiko hartzen duten jarreren inguruko proba bat ere bada, ez? Atzo entzun dituen kasu honetan enpresa komiteko ordezkariak esaten, foru aldundian egin zuten bileratik, pozik edo pozantxian atera zirela gutxienez instituzionaletik babesa nabaritu zutelako. Ordan hori, garrantzitsua da langilek babes hori bizitzea, baina egia da alako hartzeko du lehiaketak sortzen direnean, lehen sensazio esango nuke alako impotentzia sensazioa dela, bai langileen aldetik eta bai gobernuen aldetik ere. Langileen aldetik impotentzia horri gehienean erantzuten zaio proposamenekin, produkzioa mantentzeko bideekin, merkatu azterketekin, alternatiba ezberdinak mai gainean jartzeko bidearekin, gobernuen aldetik ere, maiz ez dakit borondate kontuetaz gehiago ez ote den hitz egiten neurri zehatzetaz baino, eta oran mai gainean ere jartzen du askotan, bai botere politikoa, botere soziala ze impotente sentitzen den merkatuaren alako logika batzutan maltzurren aurrean, ez? Eta nik uste alako proba bakoitzak galdekatzen gaituela hortik aurrerakoan botere publikoak ze bide hartu behar dituen, ez dakit horren beste hartzeko duen lehiaketan dagoen enpresa bakoitzari aurre egiteko, hori ere kasuan kasu egiteko bidea da, bereziki ze bide estrategiko daramazun alako egoerak sortzen direnean edo merkatuak alako egoerak sortzen dituenean, sozialki ez daitezen horren kolpagarriak horren mingarriak izan, ez? Egon dadila estrategia industrial egoki bat, nun ez den sortzen kezka bat amildegiaren kezka, ez? Horrez bada beste leku batetik lana sortzeko bidea badagoela, edo alako kontuetan, ez? Beraz, nik bai uste dut direla alako proba edo azterketa batzuk mai gainean jartzen dizkigutenak aktore bakoitzak merkatuaren joko lizun horretan ez paper jokatzen duen adierazten dutenak. Jarriko dugu beste adibide bat mai gainean pareko egoera baitu Tubos Reunidosek enplegu erregulazio plan bat bezala hasi zuena orain hartzeko lehiaketan bukatu da, beste bilera ere izango dute gaur enpresak eta langileen ordezkariek. Hain zuzen, enpresa batzordeko kide hartzeko dunen konkurtsoari buruz egia esatea espero dute langilek eta zuzendaritzari mezu argia helarazteko aprobetxatuko dute, barneko inbertitzaileek jarri behar dutela dirua. Akziodunei eskatu dirua jartzea. Bere garaian oso bero eraman zituzten 150 milioi, eta zorra 30etik 200 altxatu zuten. Bereziki propioki kritikatu dute akziodunen diruzalekeria eta adibidetzat ere jarri dute BBVA enpresak administrazio kontseilutik finantza eragiketak bultzatu dituela eta orain baliat eskatu nahi dutela diru publikoa zor horren kargu egin daitezen. Badira, sektore ezberdinak aipatu dugu paperaren sektorea, edabideen sektorea, gehitu genetzake, Tubos Reunidos, ez dakit, Jon, aipatzen zenun estrategikotasun horretan hiru sektore hauek nola ikusten dituzu? Eta kasu honetan zorraren bueltan ageri zaigu sepi edo, ez? Parte handi bat, nolabait estamentu publiko bat edo dela, gaur, ikusi dut horri izan daitekela konponbidetako bat edo zorraren parte handi hori parte publikoari dagokiona kitatzeko modua egon daitekela, baina honek ere ez dakit, ez? Enpresa jaben diru publikoak kudeatzeko gaitasunaren edo abileziaren inguruan ere galdekatzen gaitu, ez? Nola diru publikoa jasotzen da behar denean, kasu honetan, eta behar da, oso garrantzitsua da, horren ordea kudeak eta rekiko ardura ez dakit batzutan zalantza ere sortzen ditez, azkenean orain kitapen bat prozesu honetan, eta era legezko eta izango litzatekena, kontua da,
diru publiko hori dagoenean, horri lotuta nola ez dagoen, ez, edo esku hartzeko gaitasun handiago bat, ez dakit, jabegoan den, erabakietan den, ze batzutan bat dirudi, behar denean utxunea betetzeko diru publiko hori bada, beharra dagoenean diru publiko zorrorik itzeko aukera ere bada, baina gero erabakiak akziodunek hartzen dituzte soilik, kasu honetan, bere garaian langileek aipatzen zuten bezala, irabazi handiak poltsikoratzeko, eta gero beharra dagoenean, noski irabazi horietatik ez da jartzen ez baldin bada inbertsio errentagarri bat, ez, merkatuaren logika erabateko batean. Joseba, zuk zer diozu? Bueno, nik uste dute, Jon oso zuzen dabilela, ez? Nik uste dute bagatozela fase batetik edo urte desente batzuetatik, nun garaian ekonomia eta industriako Espainiako presidente izan zuen eta adirazi zuen, ez? Industria politikarik egokiena zela, hain zuzen ere, existitzen etzena, eta nolabait, Jonek aipatzen zuen bezala, merkatuari utzi zaio, bere garapen propioa izatea, eta orain, munduko ekonomia eraldatzen ari denean, aipatzen ari garen sektore batzuk, nolabait, zaharkituak edo aldaketa disruptiboetan sartzen ari diren momentuan, estatuaren esku hartzea eskatzen da, edo administrazio publikoen esku hartzea eskatzen da. Eta nik uste dut horrek agerian jartzen duela lehenik eta behin, eta nik uste dut importantea dela, oker egin diren gauzak azpimarratzea, hain zuzen ere berriro ez egiteko ez. Hau da, gu pentsatzen baldin badugu, merkatua bere kabuz gai izango dela, hain zuzen ere, estrategikoak edo adibidez ertain eta luzean garrantzitsuak izango diren sektoreak bermatzeko, nik uste berriro ere konfundituko gera, ez? Eta herri honetan badaukagu adibidez, ez? Euskaltelekin edo beste sektore batzuekin zer gertatuan, merkatuaren eskutan ez jarri denean, ze ondoriok izan dituen, eta hori etorkizuneko, hain zuzen ere, etorkizuneko sektore bat zan, ez? Eta aldiz, orain, nolabait ziurrenik etorkizun gutxi duten sektore hauetarako, dirua jarri beharko du administrazio publikoak. Ez beraz, nik uste dut, lehendabizi egin behar da, hausnarketa bat, zer egin denaren inguruan, eta zer jarrera izan denaren inguruan, ez? Eta nik uste dut, Jonek aipatzen zuenaren bidetik, nik bederen pentsatzen dut, jadani mailaren gainean jarri beharko litzatekela, eta hau nik uste dut nazioartean oso prestigio handia dituzten ekonomilaria jadani defendatzen ari direla, eta da, ezinezkoa dena, nolabait, gauzak gaizki doazenean, estatuari edo administrazio publikoari dirua eskatzea, gainera administrazio publikoa izatea, adibidez, ikerkuntzan eta berrikuntzan eta normalean sektore pribatuak inbertitzen ez duen, aria eta ataletan inbertitzea, eta gero etekinak iristen direnean, hori akziodunentzat izatea, eta galerak iristen direnean, edo atzeko dunen lehiak eta iristen denean, administrazioari eskatzea bere zorrak bertan bera gelditzea. Ez nik uste dut horrek eskatzen duela esku hartze estrategiko handiago bat, sektore publikoan aldetik, baina baita ere, uste Jonek aipatu duela, bai jabegoan eta bai enpresen administrazioan parte hartzeko, edo behintzat iritzia eman alizateko nolabait jarrera bat hartzea. Ze zentzutan, nik uste dut aurrera begira, administrazio publikoek, enpresei eta sektore ezberdinetan dirua jartzen baldin badute, hori ezin dela izan, besterik gabe, dirua inolako baldintzarik gabe ematea, baizik eta aurrera begira konpromiso sendo batzuk mantenduta. Eta nik uste hori izan beharko lukela norabidea, berriro ere, gaur bezalako aurrera begira, gaur bezalako egunean bezala, hartzeko lehiaketa gehiagorekin ez topatzeko. Hori aztertzeko adibideagian paregabe izan daitekena da papresaren egoera, esan bai dut ere badela, euskal enpresari talde bat, enpresan interesa duena, baina egiari zor, ez da bestelako xetasunik jakin, ez eskaintzaren kantitateari dagokionez, ez nolako eskaintza egin duen. Goizeko 9:06 dira eta azken ordukoei dagokionez esango dugu, Hormutzeko pasabide estrategikoaren kontrola duela berretxiz, Iraknek Pertsiar itxasarteko golkoko agintaritza izeneko erakundearen sorreraren berra
berri eman du barkatu Ormuzeko itsasartean. Egoi Belategi, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule guztia, kara da bai, Presti bi edabide esetalak zabaldu duenez itsasartea zeharkatu nahi duten itsasontzi guztiak erakunde sortu berriak ezarritako baldintza logistiko eta juridikoetara egokitu beharko dituzte beren eragiketak eta horren barnean igarotze baimen bat aipatu dute. Ez du xehetasun gehiagorik eman edabide honek itsasontziek Pertsiar itsasarteko golkoko agintaritzarekin harremanetan jartzeko beharko duten helbide elektronikoa ematea zain. Bain zuzen ere, Teheranek iragarpen hau egin du, estatu batutako estatu idazkariak hitz egin eta ordu batzuetara hasieran finkatutako helburu gehienak bete gabe dauden arren, estatu batutako gobernuak amaitutzat jo duelako Iranen aurka abiatutako gerraren lehen fasea Epic Fury edo sumindura epikoa bezala bataietutakoa. Izan ere, atzo Marco Rubio estatu idazkariak egindako agerraldiak ezusteko handi bat suposatu zuen. The operation Epic Fury is concluded. We achieved the objectives of that operation. Epic Fury delako operazioari alde bakarrez amaiera emateaz gain fase horretan betetako helburu guztiak aurrera eraman dituztela dio Rubiok. Gogore ekarriko dugu Trumpek gerraren hasieran finkatutako helburuen aurtean zeudela Iranen erregimen aldaketa bat gauzatzea, herritarrek altxamendu bat burutzea, Hormuzko itsasartearen kontrola edota Iranek bere programa nuklearrari uko egitea. Errealitatea da ordea barkatu, gaur gorkoz guardia iraultzaileak are eta botere gehiago duela, ez dela altxamendurik gertatu Iraneko Hormuzko itsasartea itxita daukala eta baita ere bere programa nuklearra negoziazioetatik kanpo uzteko eskatzen ari dela. We're not cheering for an additional situation to occur. We would prefer the path of peace. What the president would prefer is a deal. He would prefer to sit down, work out. Azken egunetako tonua nabarmena palduz Rubiok irtenbide negoziatu bat lehenetsi du orain publikoki. Eta azkar batean entzuleok kirolarloko azken ordukoarekin ere gatoz, baieztatzera gatoz dagoeneko jakina zena Atletikek entrenatzaile berria izango duela datorren denboralditik aurrera eta bera Edin Terzic izango dela. Kroaziar jatorria duen Alemaniarra. Atletikek atzo bere isa sare sozialaren bitartez jakinarazi zuen 2028ko ekainaren 30 arteko akordioa adostu dutela bi aldek Pegi. Hauek nabarmenduta egunaren nondik norakoek ezagutu nahi ditu ere. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzule guztioi. Gaur izango ditugunen artean, Yolanda Barzina 2011 eta 2015 urtean artean Nafarroko gobernuko lehendakari izandakoa ikerketa batzordean izango dela. 3 laurdenetan, arratsaldeko 3 laurdenetan, lurralde kohesioko sailburuak Belateko tunelen obren inguruko egoera ere azalduko du eta baita bigarren aldaketa bat egiteko beharra ere. Aipatzea ere goizeko 9:30. 20 minutu barru hasiko dela jurienean Carlos Garaikoetxearen hilkapera. Azken asteetan bestalde Nafarroako ikastolen inguruan egon den, nahasmasaren baitan, aldarrikapen itxuran ikasgelak kalera aterako dituzte 15 herritan. Bestelako kontuetan, Jala Nafarroak eta Palestinak prentsaurrekoa deitu dute Dominik Salomon holokaustotik bizirik atera zen emakume judu eta ekintzaile antisionistaren alabarekin Iruñeko geltokin izango da hau goizeko 11etan. Eta ordu bete beranduago 12etan udaletxe plazan Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak prentsaurrekoa deitu du etxegabetzeen aurka jota bat kantatzeagatik jaso dituzten isunen berri emateko. Kazetarien eskutik ere helduko zaigu gaur prefetak eman behar duen prentsaurrekoaren inguruko informazioa mugako inmigrazioari buruzkoa eta Maialen Mazonen erailketaren inguruko epaiketaren 3. eguna izango dugu gaur. Nazioartetik ere izango ditugu zenbait kontu aipatzeko besteak beste, Israelgo barrutiko auzitegi batek atxilotutako 2 ekintzaileen defentsaren elegitea berrikosiko duela eta gure hurbiletik jarraituko dugu. Ekonomia kontuetan atzo aipatu bezala Tubos Reunidosen enpresa komitea biltzera deitu duela gaur goizeko 10:00 Amurrioko plantan eta 4:00 Trapagara
Durangoan. Eta lauetan ere eroskik 2025ko emaitzak aurkeztuko dugu azkenik kultura kontuetan. Euskararen eta artearen usurbil Ricardo Arregiren oihartzuna 60 urte geroago ekitaldiaren aurkezpena egingo da Potxoenean 12:00. Ordu bete arinago 11:00 Donostiako Elkarren Markel Sánchezen sorbatza eleberriaren aurkezpena izango da. Ordu berdinean 11:30 Bilbon Arriagan Un monstruo viene a verme obraren aurkezpena eta azkenik Elkar sarien emate ekitaldia izango da gaur Martin Ugalden arratsaldeko 6:30. Guzti hauekin, adi ongo era. Eskerrik asko Zaloa. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat. Kasu AP 8 errepideko 32. kilometroan Orion Iruneako norantzan duela minutu gutxi emandako istripu baten berren batu trafiko zuzendaritzak jakin badakigu puntu horretan errei bat itxita daukatela eta gutxienez 3 kilometrotakoak direla autopilaketak pegi. Ondo, eguraldiari daokenez esango dugu zerua patxal daukagula gaurkoan, lainoak nagusi Euskal Herrian, temperaturek berantz egin dute, 7 gradu besterik ez une honetan Gasteizen, 10 gradu Iruñean eta 12 gradu gainontzeko Euskal Herriko hiriburu guztietan. Xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Asteazken honetan eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, naiz eta atzokoarekin eta astelenekoarekin alderatuta euri gutxiago botako duen. Goiz partean, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira ipar partean, beti ere hodeiak ugariagoak izanik ekialdean eta kostaldean, eta bertan gainera euri pixka bat ere izango da, orokorrean lautanta botako ditu eta oso gutxi izango da. Aldiz, Goizuri aldean, ostarte zabalak eta giro ederra nagusituko dira goizean, baina goiz erditik aurrera hodeiak nagusitzen hasiko dira, arratsaldeko lehen ordurako zerua estalirik geratuko da lurralde osoan eta euritara joko du. Zaparradak non nahi botako ditu, baina beti ere ugariagoak izango dira. Ipar partean, hala ere, ez dira aurreko egunetan bezain mardulak izango eta orokorran euri gutxiago egitea espero da. Gauean gainera, pixkanaka atertzera egingo du. Haizeak goizeko lehen orduan hego mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera mendebal ipar mendebaldera egingo du eta arratsalde partean bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek beraka jarraituko dute eta barnealdeko hainbat txokotan hotz egingo du, minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maximoak aldiz antzeko jarraituko dute edo litekena da hegoaldean gradu pare bat gora igotzea ere. Ipar partean 14 eta 16 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta Hego Isurian 13 eta 20 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Burdindegi honek zelai artifizial eta konposite lurzoruko sorta handia dauka askotariko terrazetarako. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Herri urratx maiatzaren 10ean, senpereko aintziran. Mirua, Kumano Motor, Anje Dualde, Janus Lester, Olaia Intziarte, Pirritx Porrotx eta Marimototx, Kukai, Gar, La Txama, Niña Coyote eta Chico Tornado, Linton Town, Hauen eta askoz gehiago. Maiatzaren 10ean, denok senpererat, denok herri urratxerat. Eman sostengua sehaskari, gero eraikiz laku bat urroka. Xetasun guziak, herriurratx.eus webgunean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Zein ederra den, guren kirol garaipenak, elkarrekin bizitzea. Baskonia txapelu! Johannesen eta Alex Aranbururen artekoa izango da garaipena. Alex Aranburu garaie! Balo azorro, diautik, egitu, Eta orain, eskubaloi kopa. Ostiral honetatik aurrera, bera eta beti onak koparen bila. Zuzenean, Naiz Irratian.
Goizeko 9:04 aurrera goaz eta nabarmenduko dugu SK sindikatuak Osakidetzako 2023, 2024 eta 2025 urteetako enplegu eskaintza publikoa prestatzeko plataforma digitala sortu du edo galdetegiak lantzeko baliabidea sortu du oposaketetara aurkeztuko diren hautagai guztientzat. Nolakoa den hau jakin nahi dugu gaurkoan eta oposaketak ere nolakoak diren ezagutu nahi dugu Imanol Rodríguez SK sindikatuko ordezkariarekin Bilboko estudioetan da bera. Egunon? Egunon bai. Jakin nahi dugu, nola sortu zen halako baliabide bat sortzeko ideia? Bueno, ideia zaharra da, baina orain arte igual ez gara kapaz izan aurrera eramateko, ez? 2008an inguru egin zen oraingo eredua jarritu zuen epe bat, ez dinot, ez da totxo bat ikasteko epe bat, da galdera sorten EPA, eta hau 2008an egin zen, eta hor ere ikusi genuen alako orain egin duguna egin behar genuela, ezta? Hor ikusi genuen. Baina, karo, orain arte ez du egin, eta oraingoan bai aukera izan du egiteko, eta aurrera. Horre, jakin dugu, nolakoa da, ariketak egiteko txoko hau, ezakit, badago parekidetasunik edo alderatu daiteken bestelako plataformaren bat? Bai, dinot, epe honetan, guk egin dugun plataformaren antzeko eredu asko daude, ez? Baina gehienak dira ordaintzekoak edo bakarrik ez dakit beste sindikatuek ere egin dute, batzuk diru baten trukez edo afiliatuentzako, guk hori ez genuen ikusten, ez? Ezen gure eredua, eta gurea daukan ezberdintasun nagusia da irekia dela, eskuragarria eta doakoa. Horre bestetan, edo behintzat edo egin behar hau, askotan zer hartzen dute oposaketak prestatzeko akademiak? Akademiak ere hor badaukate negozio nitxo handi bat, ez? Eta pentsatu behar dugu ope bat datorrenean, beldurra eta urduritasuna nagusitzen dela jende artean, ez? Eta horri aurre egiteko, guk uste ditugu bi irtenbide daudela, ez? Bat individualismoaren aldetik, ez? Bakoitzak bere burua salba dezala, eta hor akademiak eta aprobetsatzen dira, eta ondo aprobetsatzen dira. Eta gure eredua da, horri irtenbide kolektibo bat edo ematen saiatzea, ezta? Horre, sartuko bagina, plataforman zer topatuko genuke espezialitate bakoitzeko egiten da galderak erantzun behar dira, erantzun haunean jasotzen da, edo azterketaren simulazio bat izaten da? Bai, jendea sartu behar da, erregistratu, hor gero bakoitzaren datuak gorde alizateko ez, eta erregistratzen direnean eta sartzen direnean, 3 aukera daukate, ezta? Alde batetik, egin aldute, Osakidetzak eman duen galdera sorta orden berean, ez? Galdera guztiak, 500 galdera jarraian egiteko aukera, edo 500 galdera hoiek modu aleatorioan ateratzeko, ez? Eta gero beste aukera bat, da azterketaren simulazio bat egitea, ez? Aleatorioki 110 galdera ateratzen dira azterketan bezala, ordu erdi bat daukazu egiteko, eta hori, azkenean test azterketak egiteko egin behar dena testak egin, eta simulazio hori da, zure burua azterketa egunean jartzeko modu bat. Eta azterketari dagokionez, horre aipatu duzu, 30 minutuko denbora tartea badela, parte hartzaileak edo hautagaiak zenbat galdera erantzun behar ditu eta zenbat egon behar dira ongi, badago minimo bat edo badago gaizki erantzunez gero horre puntuak kentzen dituen halako galderarik? Osakidetzako epean ez, aurten ez da puntu negatiborik emango, ez? Jendeak azterketara heltzen denean, 110 galdera eukiko ditu, eta denbora beti ez da berdina, azterketa egunean esaten da, megafoniaz, batzutan izaten da ordu erdi bat, beste batzutan 2 ordu, ez dakit hori
tribunalak erabakitzen du. Horre, jakin nahi dugu, ea plataforma orain publikoa delarikan, kontsultarik edo jaso duzuen, edo feedbackik egon da? Bai, feedbacka izan da nahiko potentea, ez? Lehenengo egunetik plataforma ireki genuenean, jendea eskertzen du, ez? Lehenengo, mezu asko jaso ditugu lana eskertzen, dinot, eskenean, hau da, ez dakit, eskuz egindako, mimos egindako gauza bat, langileek eginda, eta langileentzako, edo langile izan dutenentzako, ezta? Eta alde horretatik, eskerrak eman dizkigute, edo ere oker egin ditugun gauzak ere aipatu dizkigute, eta horrek laguntzen digu aplikazioa hobetzeko, edo, gero polemik handia, klaro, 3.000 inguru galdera dira, orotara, 3.000 eta piku, eta guztiak ez dira matematikoak, ez? Dinot, interpretazioa ere sartzen da hor, eta, klaro, batzutan igual guk ontzat ematen dugu erantzun bat, eta jendeak idazten digu, ez, niretzako legearen arabera, eta feedback hori ere oso polita da, horri esker, gero, moldaketak egin ditu. Zuzenketak. Hor interesgarria izaten da beti ere hori erantzun bat eta ez nolako interpretazioa egin daitezken, izaten direlako ere galdera trampak, ez da? Bueno, nik uste trampa berez ez direla, dinote. Trampa egiteko intentzioa egon behar da. Guk uste dugu Osakidetzak, hau ere ez dakit nork egin duen, edo zelan egin duten, zelan antolatu duten lana, baina erantzun asko ez daude ondo, galdera asko ez daude ondo planteatuta, erantzunak ez dira zuzenak, haiek ere akats asko egiten dituzte, eta gero horri erantzuna bilatzeko askotan ezinezkoa da, dino. Aipatzen nuen, adibidez oso bat aipatzearen galdera trampari dagokienez, demagun erantzun batean aipatzen dutela, 6 hankako zakurra edo alako zerbait, pixkat alako galdera bitxioak izaten direna. Galderazko planteatzen dute, adibidez, zein ez da zuzena, ez? Eta normal, suposatzen da test bat egiteko, trampak ez direla egin behar, ez? Dinot, izan behar dira oso argiak, baina alako batzuk badaude bai. Jakin dugu, baita ere bide batez, honek lotura handia bai daukalako, gaur egun osakidetzako beharginak duten behin-behinekotasun egoerarekin, pixkat ere, hau azterketa hau ere askorentzat izango delako, beraien ibilbide profesional horren parte, askotan, lehenbizi, hasten da prozesua, okerrez banago, kontratazio zerrendak osatuz, behin-behinekotasun egoera batean, gero hau egonkortuz daiteke, edo ezinbestean oposaketa egin behar da? Osakidetzan ezinbestean oposaketa egin behar da. Igual beste administrazioetan ezberdina da, baina hemen kontratazio zerrendetan posizio bat eukitzeko epean ere nota ona izatea laguntzen du, ez? Eta horri langileak behartzen ditu ope guztietara aurkezteko, ez? Eta bai, klaro, jendea prekarietatean azten da lanean, prekarietatean jarraitzen du lanean, eta opea, edo plaza bat lortzea ez da prekarietate horretatik ies egiteko modu bat, ez? Horregatik lehen aipatzen genuen beldurrak, urduritasuna, jendeak hemen asko jokatzen duelako. Horre, sentsazioiak ere askotan errepikakorrak izan daitezke horre behin-behinekotasun egoera horietan, agian ezjakintasun bat badelako, nora altzaituzten bidali lan egitera, zer nolako ordutegietan, epe luzerako programaziorikan gabe, pixkate nola funtzionatzen du sistema horrek, nola erabakitzen da behargin batek zer egin beharko duen edo nola egituratzen den bere egutegia? Bai, printzipioz edo gure akordio zaharkituak dioenez, behintzat 2 hilabeteko karteldegia euki behar dugu, ez? Dinote, zuk euki behar duzu taulatxo bat non jartzen duen, zelan egingo duzu lan urrengo 2 hilabetetan, baina gero errealitatean badakigu hori
leku batzuetan bai errespetatzen dela, baina leku askotan ez da. Hori ere prekarietatea da. Jendeari esaten badiozu bihar ez etor zaitez urrengo egunean, ez dakiz jendeak bizitza dauka eta holan ezin da bizitza antolatu. Eta hori ere jendeari kalte handia egiten dio, ez? Hori prekaritatearen zati handi bat da, ez? Eta gero, ez jakintasunetik ere galdetu nahi dizutor, askotan gertatzen da, halako opasaketetan galde egiten dela hautagaiei, Espainiar Konstituzioaz, estatutuaz, lege batzuk, kaso, gure elementu burokratiko edo teknikoagoekin lotura gehiago izaten dutena, horre pazientearen egoerarekin baino. Pixkate, halako galderak ere, sartuak daude oposaketa hauetan eta espezialitate guztietan? Bai, epean orain bederatzi kategoriako azterketak egingo dira, ez? Kategoria horietako bakoitzak badauka bi galdera sorta, ez? Bat espezifikoa eta beste bat komuna deitzen dena, ez? Eta galdetegi komun horretan burokraziarekin erlazio zuzena daukaten galderazko haude, ez? Bai, konstituzioa berez ez, baina, estatutua, eta galdera asko sartu dituzte euren osasun mailari propaganda egiteko, osasun mailatik atera diren dokumentuei buruzko galdera asko, ez? Aprobetxatzen dute ere halako opoetan, galdera asko prestatu behar dituzten, jendeak haien dokumentuak irakurtzeko eta ikasteko, eta hori beti gertatu izan da, ez? Plan bat ateratzen badute, plan de salud de los años 2000 tal dakiz zer, hori sartzen dute epean, ez? Aprobetxatzen dute euren propaganda gure buruetan sartzeko. Gero, bestalde horre galderak hamarnaka ere izaten dira, ehunka, hori ikasteko teknikarik aproposena, zuk esaten zenun, kakoa badela, simulazioak egin eta egin, baina, egun osasungintzako profesional bat, administrazioko kideak kenduta, bereziki, beraien lana gehiago izaten du lotura, pazientearekin egotearekin, eta horre zaintza eskuartze horrekin. Bai, EPE sistema horrela antolatuta dago, eta azkenean dela zerbait mekanikoa, ez? Hau, azkenean EPA ez da jakiteko nork dakien hobeto paziente hartatu, baizik eta nota hon bat ateratzeko, eta ez dauka zerikusirik egingo duzun lanarekin, edo lana egiteko gaitasuna duzun ala ez erakusteko, hau da tramite burokratiko bat, eta hor erakutsi behar duzuna da testak egiten badakizula. Eta horretarako galderak hartu eta errepikatu. Azkenean errepikatzeaz buruan sartzen dira, eta gero azterketa egunean zuzenean hartuko dituzte galdera sorta horietako hainbat galdera, eta horiek zuzenean sartuko dira azterketan. Beraz, errepikapena, hau ez da, EPE eredu hau ez du erakusten lan egiteko gaitasun zehatzik ez. Xehetasun guzti hauekin adituko era, Imanol Rodríguez, SK sindikatuko kidea, eskerrik asko gurean izateagatik, gurean. Bai, zuei, eskerrik asko. Segundu batzuk, 9:30 izan daitezen besterik ez, eta partekatuko dugu ere gure analisi mailan, oposaketaren kontzeptua bera, ariketa edo behintzat ariketak egiteko plataforma interesgarria, aurkeztu duena SK sindikatuak. Rodríguezek esan digu, hor gakoa dela egitea, baina hori bai, oposaketak badirela tramite burokratiko bat ere. Zakite, zuen nola ikusten duzu halako hain noikoak eta hain gure ganatuak dauzkagun halako azterketak gurean, Jon?
Amaieran aipatzen zuenarekin, ez? Geratu niz pixka bat, gaitasunik ez duela adierazten. Eta egia da, ez dakit hautatu egin behar da nola bait, eta horretarako bideak egongo dira, eta horretan ez dakidara alternatiba hoberik ere, baina pixka bat kezkatuta utzi nau. Oposak eta baldin bada langa enplegu publikorako, eta, gonbidatuak garbi erakusten zuen, ez? Hautza prozesu hauekiko, eta funtzionatzen duten. Azkenan testak egiten jakitea baldin bada, honen hemen aurrera egiteko modua eta bidea eta langa hori gainditzekoa, ez dakit, nire ezakintasunetik pixka bat harrituta perpele jauzten hau. Zuk zer diozu, Joseba? Nik igual anekdota batekin hasiko naiz. Aurrekoan semeak oina apurtu eta eran egun sartu ginen medikoan, eta mediko hau, atera ginenean, semeak esan zen, aitaf, konturatu zara, ez Gemini adimen artifiziala, irekita zeukan medikoak, ez? Hau zergatik esaten dut? Nik uste dut, ziurrenik tertulia oso bat beharko genuk, ez? Adimen artifiziala enpleguetan eta lanetan izango duen eraginaren inguruan, baina egia da ere, ez, nolabait, testa eta beraz memoria bitartez azterketak egin nahi izatea, edo gauza batzuk, nolabait, retenitzeko daukagun gaitasun hori bakarrik neurtu nahi izatea, nik uste dut maila batean kritikagarria badela, ez. Hori esan da, nik uste dut hausnartu behar dugula, nolabait horrelako ardura kasu honetan, ez? Osasungintzari buruz ari gera, nola izango geran, nik uste dut kasu honetan izan beharko lukela, ez? Azterketarako tresna eta molde ezberdinak erabiliz, gaitasuna dagoela, bai kontzeptu orokorrak, bai teoria orokorrak, bai ez dakit, dauden tresnak eta alternatiba orokorrak aztertzeko, eta gero eskura izan ditzakegun, edo izan ditzaketen, kasu honetan, ez, tresnak eta teknologia berriak ere eskura izatea, nolabait horiek garatu ahal izateko. Ez nik uste momentu honetan oso aldaketa haundien garai batean bizi garela, eta kasu askotan ni bai uste dut, bai oposaketetan, eta bai nire ustez hemen gauza bera, unibertsitatean edo bigarren hezkuntzan eta jarraitzen dugula, nolabait, iraganeko ez neurgailu batzuekin. Eta nik uste dut horre guztiak benetan hausnarketarako epe bat ireki beharko lukela. Horren ez dakit, barkatuko diazu, Joseba, insistitzen, baina atentzioa ditu dite biziki medikoak Gemini zabalik zeukala, ez dakit, zertarako? Nik egia esan ez dakit zertarako, baina uste dut gaur egun oso arrunta bilakatu dela edozein lanpostutan adimen artifizialarekin, izen bat duela edo bestea duela, kontratuarekin edo kontraturik gabe, kontraste etengabeko kontrasteak egitea, nolabaiteko, segurtasun bat ere izateko, edo ezagutzen ez dugun zerbait ezagutzeko, eta horrek eramaten gaitu, noski lehen aipatu duan bezala, beste eztabaida batetara. Nola dakigu, hor agertzen dena, benetan, egia dela, egokia dela, eta kasu honetan adibidez, ari gara osasungintzarekin, osasunarekin jokatzen, ez beraz, alde horretatik, nik uste dut, horrek ekartzen du noski, nik esaten nuen bezala, ez, irakaskuntzak eta kasu honetan oposaketak hausnartu behar diren bezala, nik uste dut ere adimen artifiziala ere regulatu beharko litzatekela, ez. Aurrekoan hemen lankide batekin hitz egiten nuen, beraiek ere ikerketa bat egiten ari dira, hain zuzen ere, nolabait adimen artifizialarekiko ez daukagun konfiantza mailaren arabera, ez, eta konfiantza haundiegia dago, eta segun zer galdetzen diogun, agian ez daka garrantzia handiegirik, baina kasu honetan ez, osasunari buruz ari gera. Ez ze bitartekoa, ze regulazio maila egongo da, ze tresnak izango ditugun ez bermatzeko egingo diogun galdera, era egokian erantzungo dudala, ez.
Bueno, kasu honetan adimen artifiziala izan edo nolabait ordenagailu batean metatuta egon daiteken informazioa izan, nik nolabait lehen azpimarratu nahi nuena, ez memoria baino, porque azkenean memoria egon daitekelako ordenagailu batean, da memoria horretan dagoena ea ondo ulertzen dugun eta gai garen nolabait hori operatibizatzeko eta kasu honetan, bueno, personen osasunaren mesedetan jartzeko. Bai, ziurreski adimen artifizialarekin tesoi hori bintzat eguneko egunean erantzun baikorrekin amaituko zen, ziurreski. Tesa, gero ez du esan nahi horrek ordea gaitasunik ez duenik gero eskatzen den lan hori egiteko, eta, bueno, zore baikorrarekin ere geratu naiz, elkarrizketa horretatik, galdera Trumpen inguruan galetu diozunean sekako kideari erantzun duela, ez duela uste osakidetza Trumpetan ari denik, eta, bueno, ez da gutxi. Urtatzuk atzera begiratuta ez da gutxi uste horiz badaldi badago bintzat. Baina bai esan du hor probesten dutela galdetegia, hor beraien edukiak sartzeko. Hori berez interesgarri iruditu zaiz, egia da, halako autoproba batean, azkenean gaitasunak ebaluatzeko modua izan marko luke, ikusten denez hori agian zalantzen egon daiteke, baina egia da leku batera lanera sartzeko garaian etxe horren ezagutza izatea bai izan daitekela ezagutza gehigarri bat, eta ez egokia iruditu altzeita adibidez alako proba batean baliatzea ere gerora lan egingo duten etxe horren ezagutza izateko propaganda egiteko beste kontu bada, baina ezagutza indartzeko modu bat bai izan daitekela egokia. Une honetan, dauneko goizeko 9:30 pasata joko dugu, Ajuria Eneara, izan ere, hor, badakizue, Carlos Garaikoetxea Urriza lehendakariaren hilkapera leku aldatu dutela gaur, eta baita, une honetan, bertan, heldu dira, lehendakariaren senideak, bai, zehazki, Maria Mina edota Carlos Garaikoetxea Mina, Iban Garaikoetxea Mina eta Mikel Garaikoetxea Mina, seme alabak horre une honetan, ez dakit, zaratarik edo soinurik entzun aldezakegun? Baditurudi apur bat itxoin beharko dugula, une honetan ikus daitekena da peintzat Eusko Jaurlaritzako legebiltzar guztiak edo gehienak behintzat hor badaudela Ajuria Eneako harrera aretoan, bertan senideak eta sailburuak agurtzen une honetan, eta baita ere berariaz hilkutxa ezartzeko mahai bat dago. Adi, izango bera gertatzen denarekin, kontatuko dugu zer jasotzen den gaur Gasteizen Ajuria Enean, baina itzulita apur bat oposaketen elementura, horre hasieran ere aipatu dugu, badirela oposaketen prestaketak negozioa edota lehentasuna, hainbat sindikaturentzat, esekak ere bai erabaki du plataforma hau prestatzea zabalik jendearentzat, ez dakit, galdetu nahi dizuet, hor negozioa den horretaz, pixkate batzutan ere, agian eman dezake honek ere hausnarketa etiko baterako, publikorako lan egiteko izaten direlako oposaketak, baina gero ere batzuk beste baino gehiago ere jakiten omen dutela, ertzaintzaren kasuan epaiketak, sare sozialetatik akademia batetik bestera sekulakoak botatzen, ez dakit, zer iruditzen zaizu, mundu hau ere profesionalizatu badela, Joseba? Nik uste dut zuk aipatzen zenuen bezala hemen ere, uste dut agerikoa dela, oposaketena negozio handi batean bihurtu dela, eta zentzu horretan, nik uste dut denok ezagutzen ditugula, oposaketa prestatzeko, akademietara joan diren personak eta dirutza ordaindu dutenak, beraz, badakigu, dirutza irabazten duten akademiak daudela honen kontura, eta kasu honetan, nik uste dut noski, bestelako helburuekin, baina egia da, ez nolabait, lehia sindikal bezala, edo ez dakit horrela planteatu daiteken ez, baina nolabait sindikatuek ere, ez nolabait eskaini nahi izaten dute ez, nolabait bere afiliatuei edo ingurukoei, kasu honetan egia da, esekak egiten duen eskaintza orokorra dela, eta ni uste beste sindikatu
batzuk ere horrelakoak ere egin izan dituztela, baina nolabait ere, baita ere, nolabait, aipatzen duen bezala, nolabait sindikatu bakoitzak egin nahi duen eskaintzaren barruan kokatu nahi duen eskaintza bezala kontuan hartu behar da. Eta nik uste dut horrek, zuk esaten duen bezala, hausnarketarako, parada eman beharko diguk, nik uste dut zentzu horretan, lehenengo hausnarketa, hain zuzen ere, atzo gaurko gaitegia irakurtzen nuenean zan, hain zuzen ere, zergatik horrelako gauza bat ezin duen, Osakidetza berak eskainez, edo zergatik kasu honetan sindikatu batek, 11 ordu inbertitu behar ditu horrelako tresna bat sortzeko. Nik uste dute, esaten ari garenean, nahi dugula hain zuzen ere, persona batzuk formatu, persona horiek azterketa gainditu dezaten, eta kasu honetan, bere lanpostua betetzeko behar dituzten baldintzak izan ditzaten. Nik uste dut hori ere izan zitekela hain zuzen ere, Osakidetza berak bere gain hartu zezakeen gauza bat, kasu honetan adibidez, sindikatuekin batera, elkarlanean eta zerbitzu kasu honetan publiko egoki bat eskainiz. Jantzuk zer diozu? Bai, gainera uste dut, hautaprobaren inguruan aipatzen ari garen hainbat OPEaren inguruan kasu honetan aipatzen ari garen hainbat elementuk ere sortzen dituztela bere baitan, ondorio kezkagarriak izan aldirenak, batetik, esaten helen aipatzen ari ginen neurrian, gaitasunak neurtzeko zalantzan jartzen dugu neurrian, eta gehiago baloratuko duen tesa positiboki erantzuteko gaitasun bat, noski horrek ere sortzen ditu, eta bere garaian opetan izan zen iruzurrean eta hau sustatzen zutenen aldetik entzun genituen argudiotako batzuk baziren, azkenean askotan enplegu deialdi publikoetan plazak egonkortzeko bidea ere izaten da, eta hor egon daiteke, trampa egiteko bulkada bat, batzutan agian borondaterik onenarekin, dela dagoeneko lanean ezagutu den jende balekoa egonkortzeko bultzabadat nahi denean, eta borondate txarreko izan daiteke, lagunak kokatzeko bidekoa, baina egia da gaitasun horietan, agian, esperientziak eta denak kontatzen duen arren, agian, tesmoduko batek ez duela erreztasun gehiagi jartzen hori zuzen egin dadin, eta gero inguruan sortzen duen dinamika guztiarena, agian, batek agian ekonomia zirkularra deituko dio, besteak eredu pribatu publikoaren arteko elkarlana eta harremana deituko dio, egia da azpikontratazioen edo dinamika publikoek parean sortzen dituzten menpeko dinamika pribatuen normalizatze gehiagizko bat ere agian eman dugula, eta hau da kasu nahiko ageriko bat, badakigu enplegu publikorako deialdiak gauza rekurrente izango direla, dinamikoa direlako eta beharrak etengabe sortzen direlako, eta beraz behin eta berriz izango diren deialdiak izango direlako, eta agian eta lotoz hasieran aipatzen nuena, zentzuzkoagoa litzateke honen inguruan sortzealako, sare bat, zerbitzu horiek ematen dituena, nolabait, oposaketa honetara aurkeztuko direnetako asko, hemendik urte batzutara beste oposaketa batera aurkeztuko dira, ez badute plaza lortzen, eta ordan alako formazio jarraitu moduko bat ere izan alko litzatekela, horre dago gortzizkion zerbitzuak eskainiz, eta azkenean publikoki garrentasun osoz eta eskura eta doainik eskainiko balitzak prozesu honetan beharrezko diren baliabide guztiak ziurreski, bai gardentasun eta profesionaltasun berme gehiago izango lirateke, eta ziurreski ere, tesgintzatik gaitasunen proba baterako bidea egiteko ere errezagoa izan daiteke, ez duzulako amisteko menpekotasun, adibidez, sistema aldatzeak inguruan duen arkitektura pribatu guzti hori ere aldatzen duelako, eta aldiz aldaketak egiten badituzu soi informazioari begira, eta hor menpeko edo oposoak eta prozesoren menpeko elementuak publikoago aldin badira, ez duzu, sare ez dakit klientelar deitzera iritsi, baina, inguruan sortzen duzun sare horrekiko menpekotasun hori, eta ordan eskuak libre ere badituzu reformak, aldaketak modu egokiagoak bilatzeko, langileekin elkarlanean egiteko, sindikatuekin elkarlanean egiteko, eta sindikatu bakoitzak ere bere bideak bilatzeko, horrez, agian, egon daiteken momentu batean, protagonismo behar bat, gero
gerora bazkenan hor plaza lortzen dutenak ere afiliatuko direlako. Orduan, bueno, gauzak jatorriz oker daudenean bide asko uzten dituzu irikita zurrunbilo ezagian egokienetan sartzeko. Bentsen utziko dugu gaurko zoposaketa, goizeko 10 gutxi dira, eta gaurko albiste ere izango da, Carlos Garaikoetxea lehendakariaren hilkapera, ezarria izango dela Ajurianea jauregian, lehen aipatzen genuen, bixi bere senideak, Alarguna eta 3 semeak han bertan jauregian daudela, eta badiru sailburuak ere prest daudela hilkutxa daraman autoaren zain, baina honen aurretik Iruñan izan ziren ere bai ordezkari ezberdinak, bai senideekin, eta ordezkaritza anitz horren adibide, besteak beste Juan Cruz allí, Nafarroko lehendakari izan dakoa UPN exekutiboan zela, Javier Remírez egungo lehendakari ordea, Unai Ualde egungo Nafarroako parlamentuko presidentea, La Joseba Siron Iruñako alkatea. Eta Eva Blanco, Euskal Gartasunako eta Eva Blancorekin goaz, Euskal Gartasunako gaur egungo idazkari nagusiarekin, honek Garaikoetxearen heriotzak suposatzen duen galera handia azpimarratu baitu. Estatu gizon gisa oroitu du. Izugarrizko galera Euskal Gartasunarentzat eta baita ere Euskal Herria osoarentzat. Momentu tristeak, baina baita ere gogoratu behar da, bera beti zegoela adostasunen bila, eta hori da nik uste momentu honetan azpimarratu beharko genukela. Mayorga Ramírez, Nafarroako parlamentuko mahaiko lehen idazkari oiak balioan jarri du Garaikoetxea etzela soluzio erosoak lortzeko tentazioan erortzen. Beti koherente izan da, naiz eta beste jarrera batzuk erosoagoak izango ziren. Eta Mikel Irujo Nafarroako industria kontseilariak esan du belaunaldi baten erreferente izan zela. Adibidetzat jarri du lehendakariak ikastolen esparruan burututako lana. Creo que me siento profundamente orgulloso tanto del lehendakari como desde luego de todas aquellas personas que participaron en esa construcción desde cero de un país. Solo me queda decir gora Euskadi eskatuta lehendakari. Arnaldo Otegi Bilduko idazkari nagusiak berriz Radio Euskadin baieztatu du abertzale on eta negoziatzaile gogorra izan zela indarren batasuna interes alderdikoi ala pertsonalen gainetik zegoela lehen esten zuena. Era un hombre tremendamente independentista que tuvo grandes dificultades, por ejemplo, cuando se le acusó de no poner la bandera española en Ajurianea, tuvo una escisión, hizo una escisión en el partido, fue expulsado del partido. Un hombre de tremendas convicciones, muy navarro en todas sus virtudes. Ikusten dugu, jaitsi direla ere, Ajurianea jauregiko atarira, Carlos Garaikoetxearen semeak, Alarguna ere bai, Imanol Pradalesekin, erdigunean, albo batean ere baude ertzainak, galaz jantzita, ohorezko jantzia ere atera dute gaurkoan hainbat ertzainentzat, ikusteko edo bitxikeri gisa ere esan daiteke, ohorezko jantzia duten ertzainek beraien gerrikoan, ze armarri duten Nafarroako armarria jasotzen duena edo jasotzen ez duena, zen oski traje horiek ere, Garaikoetxea lehendakari bilakatu zenetikan dute sorburu. Ez dakit izan liteke keinu, baina keinu hori ere bada ere bai denboraren poderioz alderdi politikoen artean eztabaida eragin duen kontua, eta ez dakit onartuko didazu ez irikatzaile jartzea, baina hemen gaurkoa dolu eguna da, baina sailburu guztiak ez daude, eta Mario Barretxena sailburua Madrilen dago. Ezakit, Jon, zuri zer iruditzen zaizu hau? Ez dakit esan, ez dakit protokolo aldetik neurri hartzen horri, ikusi dana, Ajurianeko zuzeneko irudi horiek ikusten ari gara, Carlos Garaikoetxea lehendakari iristen ari den unea, eta gobernua ia osotasunean esango dugu ikusi dugula bertan harrera egiteko prest, ertzaintza ere galako jantzi horrekin, nahi batzen zenuen bezala, gerriko horri, begiratuko dugu, ze oraindik ere asko ez dela ekitaldiren batean ikusi ditugu, lau herrialdetako armarriak zituzten gerriko hoiek, naiz eta,
justu Garaikoetxearen garaia den partizio hori, ez, baiestatzen den garaikoa, egia da, norbait hiltzen denean argilunak orekatzean, oso iragan iluna izan ez badu bintzat argiak, ez, nabarmentzeko garaia izaten dela, eta ni uste Garaikoetxeak ere, argi asko bat dituela, eta erakusten duela ere, ez, herri honek, eta berezik herri honen zati batek azken mende erdian egin duen ibilbidea. Heldu da hilkutxa Jurianeara eta ikusteke ematen du ertzainak hartuko dutela hilkutxa eta beraiek sartuko dutela Jurianeako harrera gune horretara, loreak ere aterako dituzte eta gogoan izan, gaurkoan ilkapera bisitatu nahi izan ez gero goizeko 10etan zabalduko dela eta zabalik mantenduko dela ondorengo 4 orduetan joan nahi duen edonorrentzat, eta gaurkoan bereziki ere alderdi politikoek lehenbiziko agurra azken agurra hori egiteko aukera izango dute, beraiek izango dira lehenbizi helduko direnak Ajurianeako jauregia da, ez dakit pixka zirikatzaile jarri naiz hor Ubarretxenaren faltarekin Ibone Bengoetxea ere ez dago, berari atzokoan ikusi genion lesionatua dagoela eta zedula bat ere badaukala txorkatilan, baina horre falta den beste sailburuetako bat ere bada, Maria Jesus San Jose sailburua. Ez dakit falta hauek, zu nola ikusten dituzu, Joseba? Nik zirikatzaile jarrerarekin mantenduta, pentsatzen dute lehengo astean bertan beran utzi zuten, bilera nolabait konpensatzeko edo, erabaki dutela aurtengo aste honetako bilera mantentzea Madriden eta zentzorretan agian horrek justifikatu ez. Ez dakit, txantxas aparte, hormaz aparte, nik uste dute orokorrean bai esango nuke, bai honek aipatzen zuen bezala, nik uste dut bai alderdi politikoen gehiengo batek, goraipatu dituela bere alde positiboak, kasu askotan, ezberdintasunak ere, edo distantzia politikoak, edo diskrepantzia politikoak aitortuta, baina nik uste dut hortik haratago, Joneko ondo esaten zuen bezala, Carlos Garaikoetxeari egokitu zitzaion, testuinguru politiko eta instituzional oso zehatz bat, ardura haundiak eta aldaketa garai haundietan, ardura instituzional eta gainera erabaki politiko garrantzitsuenekin, eta nik uste dut gure historia politiko eta instituzionalean referentziazko persona bat izan dela, eta zentzu horretan merezi duela olako burutzen ari diran ekimen eta jarduera ezberdinak. Atera dute hilkutxa autotik eta une honetan parean ikus ditzakegu, 6 ertzain hilkutxa beraien sorbalden gainean dutela eta parean Imanol Pradales lehendakaria eta baita ere Garaikoetxearen senideak. Badirudi, Eusko Abendaren erreserkiarekin hasi dutela gaurkoa, une honetan, bidea zabaldu diete, horre senidek eta gutxinaka sartuko dute. Hilotza, Ajurianeako jauregi horretan. Ez dakit, akaso iritzi bat da, baina nik behintzat aldarrikatzen dut, erakustaldi bat egiteko eta nazio bat nolakoa den edo, horretarako adibiderik hoberena, nire ustetan izaten dira, ea nola antolatzen diren hileta elizkizunak, edo hiletak soilik ere. Zer diozue? Bat egiten duzue iritzi honekin? Erakusten dute, erakusten dute, instituzionalizazio maila eta herri horrek izan dezaken ere iruditeria eta egoeraren argazki edo izan daiteke. Une honetaz zuzenean Ajurianean ikusten ari garena ekitaldi gehiago protokoloari izaten ari dela esango genuke, baina egia da protokolo horretan, naiz eta justu lehen aipatzen ari ginarekin lotuz, Garaikoetxeari eta egokitu zitzaien garaian,
beste espektatiba batekin edo abiatutako prozesu baten amaieran, azkenean beti beti baina hori badugu, azkenean instituzionalizazio prozesu hori, behintzat Euskal Herria bizi dugun ontzat, erren egintzelako eta simboloek ere ez dutelako beti erabat lortzen, ikusten dugun Euskal Herri hori irudikatzea, zein hori ikusten ari gara zuzeneko seinale horretan, Euskal Ikurra ikusten ari gara, Ikurrin ikusten ari gara, nolabait bertako poliziaren iruditeria duen ertzaintzaren galazko jantziak ikusten ari gara, txistu doinuz egintzaio harrera eta prozesu hori orduan, horrera gusten da ere, nahi bakoitza jarri aldizkion baina guztiekin, baina herri nortasun baten adirazpidea ere nolabait bada, ez? Eta gainera, nik uste Garaikoetxearen figura bai erakusten duela, ez? Non ginen eta non gauden, ez? Neurri baten eta pertsona baten bueltan, ez horren beste beragan personalizatzeagatik, baina bai, orain dela 50 urte inguru edo abiatu zen prozesu horretan herria non zegoen eta orain non gauden eta lehen aipatu dugu ere, ez, garaian, hor partizioa eta, goza asko gertatu ziren, urrengo hamarkadei bide eman ziena, baina ez dakit, orduko garaian nolabait askotan, ez, laburtzen da erreforma laustura, ez, eta azkenean nolabait erreforma nagusitu zen, bai Espainian eta baita Ege Euskal Herrian ere, eta aldiz orduko gehiengoen eta bai Garaikoetxearen eta bere inguruko movimendu politikoaren bidea ikusita, esan daiteke, orduan erreformaren aldeko autua edo egin zuen Euskal Herriaren zati handi batek ere, urte hauetan, erreforma horri tetxua nolabait bilatu diola, eta orduko erreforma lausturan erreformaren autua egin zutenek ere, orain erreformatik austurarako bidean, bide bat edo egin dutela, ez? Eta gehiengoak hor, aldatzen ari dira movimentu horiek edo soziologia hori artikulatzen duten familia politikoen pisu erlatiboa ere bai, eta hor badago bide bat, badago kontinuon bat, orduan posible izan etzena, berandu baino lehen posible izan dadin. Ondo baderitzozue, gaurko hemen utziko dugu analisi maila eta noski, horre alako jazueretakoa eta gaurkoa bezalako egun baterako kantuarekin bukatuko dugu gaurko saioa, ez dakitzer iruditzen zaizuen, Pablo Sorozabalen Gernika martxa eta kantata, zuek esan, zer iruditzen zaizuen. Joseba Permatx eta Euskal Gaztedia guztia di etxaia borrokatzeko. Eskerrik asko gurean izateagatik. Nahi duzuen arte, ondo segi, Joseba? Agur, eskerrik asko.
Goizeko 10 dira, fronte polisariak Marokoko armada erasotu du astearte honetan, Esmara hiri okupatuan Maroko korri buruzko informaziorik ez emateko politikari utzi dio, baina lekukoek jasotakoa berretsi dute. Zaloa Adila, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, bai ala da Sahara Press Service agentziak eman du gertakariaren berri. Saharako Defentsa Nazionaleko Ministerioak argitaratutako gerra partearen arabera, Saharako lurraldea zatitzen duen okupazio armadaren baseen aurkako operazioa da. 2020an liskarrorriek berriz hasi zirenean gertatu bezala, ez dago horri buruzko Marokoko informazio ofizialik, F agentziak baina lekukoen bidez jakinarazi duenez, gutxienez 3 jaurtigaik jo dute Esmara. 41 herrialdetako milaka soldadu African Lion maniobra militarretan parte hartzen ari diren bitartean gertatu da erasoa, eta nazioartean ere pasabide estrategikoaren kontrola duela berretsiz Iranek Pertsiar itsasarteko golkoko agintaritza izeneko erakundearen sorreraren berri eman du Hormuzko itsasartean. Press TV hedabide estatalak zabaldu duenez, itsasartea zeharkatu nahi duten itsasontzi guztiek erakundea sortu berriek ezarritako baldintza logistiko eta juridikoetara egokitu behar dituzte beren eragiketak igarotzeko baimena barne. Ez du xehetasun gehiagorik eman hedabideak itsasontziek Pertsiar itsasarteko golkoko agintaritzarekin harremanetan jartzeko erabili beharko duten helbide elektronikoa emateaz gain. Eta gurera ere etorriko gara, Pegi, aipatzen ibili zarete, Ajuriaenean momentu honetan Gasteizen gertatzen ari dena, badakigu, bertan goizeko 9:30 hasi dela Carlos Garaiko etxea lehendakariaren hil kapera. Orain dela minutu gutxi ikusten genuen nola kutxa ere Ajurianea barrura sartzen ari ziren. Espero dira, agintariak espero dira gaur bertan Euskal Gizartearen ordezkaritza zabala bertaratuko delako Ajurianea jauregira. Besteak beste, Imanol Pradales ikusten izan dugu duela minutu batzuk, haren aurreko 3 agintariak ere, Eusko Legebiltzarreko presidentea eta maiko kideak ere, eta politikari eta herritarrugari ere espero dira gaur egunean zehar aipatzea, hileta ere gaur izango dela, arratsaldeko 7:00 Iruñeko San Francisco Xavier Elizan. Lakuako gobernuak ezarritako dolu egunarekin batera, Gasteizko parlamentuak ere banderak masta erdian jartzeko erabakia hartu zuen, eta hala ari gara ikusten ere gaur goizean zehar honen inguruko ez ere joango gara informazioa zuei entzulei ematen goizak aurrera doan bitartean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta goiz goraberatsua ari gara izaten, eta alaxe momentu honetan ere istripua izan delako duela ordubete pasatxoa. P8 errepidean 32. kilometroan Orion Irungo norantzan. Momentu honetan esan dezakegu 3 kilometrotako autopilaketak daudela trafiko zuzendaritzaren arabera. Eguraldiaren iragarpena Ikerri Barluzaren askotek. Asteazken honetan eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, naiz eta atzokoarekin eta astelenekoarekin alderatuta euri gutxiago botako duen. Goiz partean, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira ipar partean, beti ere hodeiak ugariagoak izanik ekialdean eta kostaldean, eta bertan gainera euri pixka bat ere izango da, orokorrean lautanta botako ditu eta oso gutxi izango da. Aldiz, Goizuri aldean, ostarte zabalak eta giro ederra nagusituko dira goizean, baina goiz erditik aurrera hodeiak nagusitzen hasiko dira, arratsaldeko lehen ordurako. Zerua estalirik geratuko da lurralde osoan eta euritara joko du. Zaparradak non nahi botako ditu, baina beti ere ugariagoak izango dira. Ipar partean, hala ere, ez dira aurreko egunetan bezain mardulak izango, eta orokorran euri gutxiago egitea espero da. Gauean gainera, pixkanaka atertzera egingo du. Haizeak goizeko lehen orduan hego mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du, eta arratsalde partean bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoek beraka jarraituko dute eta barnealdeko hainbat txokotan hotz egingo du. Minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maximoak aldiz antzeko jarraituko dute edo litekena da hegoaldean gradu pare bat gora ikotzea ere. Ipar partean 14 eta 16 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta Hego Isurian 13 eta 20 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Zaloa. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeitza, egunon. Egunon, Pegi. Jakin dugu, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan?
Maite Tolosa abokatua dator eta aurretiazko borondaten dokumentuaz hitz egingo diogu. Oso aproposakuk egiten, goren konbidatu guzti egiten diogun galderarekin. Galderarekin, ez da? Bai, funerala nola visualizatzen duten, nola nahiko luketen galdetzen diegu, baina tira, eriotza iritsi aurretik ere, beste gauza batzuk aurrikusi egin behar dira, baina lasai, dena ez da gai mardul eta triste edo serioetan ariko, ze gartxotun zain letonak doinuetatik aratago podcasta prestatu digu, Sarazo zaila datorrelako Goiuri, eta gure pianoa laborategi erdi-erdian jarri barko dugu. Ze ondo, ze politia, giro goxoa sortuko dugu? Bai, zalantzarik gabe, nik uste dute Sararen giroa beti dela goxoa. Oso goxoa, igual goxoegia prestatuko dugu, eguerdiko 12 bidean arekin egongo gara, Pili. Oso ondo, ez diazu galdetu, baina nire iritzia nahi baldin baduzu ere esango dizuet. Lehenbizi satirik instituzionalena, tristena, hola oso elegantea, protokolo eta pompa ikaragarriarekin, eta gero kontzertu bat, dena giroa guzti aldatzeko, eta parranda, hala. Baina, ze kontzertu zeinena? Edo zorrena, zerbait animatu, zerbait oso dantzagarria. Mariatxiak. Bai, zergaitik, ez. Edo, pixka latinoa, Ego Amerikako musika. Nik Mosku auzoko pixkate, hola, eskagiroa edo pentsatzen nuen. Bai, dantzagarria. Hori da behar dena. Eskerrik asko, Pili. Oso ondo, xetasun eta xelebrekeri guztioekin gelditzen gara. Eskerrik asko. Gero arte. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da. Bagoaz, ondo izan, aio.